Eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi zierbenan gara gaur eta bigarren mailako liga, KE Liga gaur bertan hasiko da. Klasiko handi batekin Petronor izan dute beti dani babesle eta gaur bandera historiko honen 30. edizioa dugu. Egun benetan interesgarria eta baliotsua hemendik aurrera puntua direlako jokoan liga honetan. Eguerdion, Ibon Gaztañazpi. Baita zurire. Estropadaremu klasiko bat, prestigio handiko bandera bat ere bai, esan dugun bezala, eta gaur test garrantzitsu bat. Orain artekoak izan dira, neurriak hartzeko, frogak egiteko, gaur liga hasten da eta liga honetan badira klub batzuk guztie dituzte helburuak, baina batzuk oso helburu handiekin, ezta? Hori da, Miguel, eta, bueno, portuan eman dugu bueltatxo bat, eta zenbait internatzaileen arpegia ikusi bezerik etzegoen, erabat urduri zeudena, kontxako bandera edo balitzak bezala, eta ez da gutxi gorako gaur KE bat ligazten da, lehiaketa polit bat, zuk ondo esan bezala, klub batzuk apustu serioa egin dute, nik uste dut benetan arraunzalearen eta ikuskizun oso erakargarria dela, eta lehenbiziko sarrera honetan aipatu nahi nuke, batetik Petronor bandera, garai batean zona eta entzutu handiko bandera, handienetarikoa eta bestetik estropaderemua. Segurazki, Euskal Herriko noblenetako bat, eta gaur dagoen giroarekin uste dut lantzagiroa, lantzatokia dau, eta gaur ikusiko ditugula poparean eta irudi eta palada ederrazkoa ikusiko ditugula. Bai, haize pixka bat iragarrita genuen, eta baita ere 2 metrotik gorako olatuak. Orain une honetan, 12 baino lehen, esan daiteke Ibon, ez duela horren itxura txarrik estropaderemuak, baina agian eta entrenatzaileen artean eta bai keska beti bezala, hemendik ordu betera etor daiteken haize boladarekin edo haize aldaketarekin behintzat. Hori da, etorri garenean, kalma samarrean zegoen, 11 kaldera edo gora egin du, eta nik uste dut berriro ere, bera egin duela, eta une honetan kanpora joateko, brankaz joateko kalterik ez du egiten, haizeak eta itxasoak, eta barrurantz etortzeko asko lagundu. Ikusi egin beharko da beste eragile bat, ilargi betea bargabean izan da, mareak eta diferentzia handikoak dira, nik uste dut nahiko babesean dagoela estropada eremu hau, baino pixka bat haizeak zer egiten duen, horren peskizan edo horren eragina izango du. Eta noski gero arraunlarien da patroien trebetasunak ere bai, jakina. Eta elkarrezketak egiteko, protagonisten inguruan, delegatuen inguruan izango dugu. Aman Ibanez lankidea, demoraldi honetan, eginkizun honetan, eta bera ere agurtuko dugu hortxe baita ordezkarien armaila horretan. Aman Ibanez, egunon, nola ditugu klubetako ordezkariak estropada atari honetan? Egunon, lankideok, hementxe gara, klubetako ordezkarien gune honetan, eta KE Ligak gaur emango ditu lehen arraun kolpeak, eta espero bezala urduritasuna dugu nagusi. Eguraldiari dagokionez, zuek esan duzuen moduan, eguraldi zatarra zegoen aurre ikusita, baina momentuz itsasoa nahiko bare dago, nahiz eta haizea zakartzen ariren, beraz ikusteko estropada izango da. Ederki jadanik ari dira, ontziak prestatzen eta bizkor esango dizuegu, lehenik eta behingoz zer eman duen gaurko honetan zozketak. Lehen txandan arituko direnak, lehen kaletik Trintxerpe, bigarrenetik Zarautz, hirugarrenetik Busturialdea Elantxobe, eta laugarrenetik Lekitxarra. 30. edizioa, Petronor banderaren 30. edizioa dugu, beraz lehen aipatu dugun bezala lehen aurkezpenean, klasiko baten atarian gaude. Eta esan bezala, hortxe dituzue, ontziak batzuk jadanik kokatzen, epaileen agindutara jartzen, eta zintzo, besteak beste, Trintxerpekoak jadanik kokatuta. Aurreratuko dizuegu, zozketak eman duena bere osotasunean. Bigarren txandan arituko direnak, lehen kaletik Getaria, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Kamargo eta laugarrenetik Santurtzi. Eta gero, hirugarren eta azken txandan, lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Oriobe, hirugarrenetik Etxeko Trainerua, Zierbena, laugarrenetik Santoña. Eta gogoratu, joan zen urtean, indartsuena hori jo izan zela, 154 puntu erakustaldiak eman eta gero, garaipena, ligan eta baita ere igoera gero, playoffean. Eta joan zen urtean, txapeldun ordea Santurtzi izan zen hemen, 123 puntu lortu zituelarik, Lekitxarra 107rekin hirugarren eta
gero Busturialdea Elantxobe, demoraldia handia eginda, 106 punturekin. Jarraian, Donostiarra, Getaria, Zarautz, Kamargo, eta bekaldean ibili zirenak Ondarroa, Santoña, Hondarribibe eta Deustu, eta bi hauek demoraldi honetan urrengo mailan arituko dira KE Ligaren B multzoan. Atariko estropadak ikusita Ibon Gaztañazpi, pixka bat busti egin beharko garelako, zer esango diogu arrauntzaleari? Alde batetik Jetxiberria dena, Zierbena, gaur etxean arituko den Arraun Elkartea, ikusita tostetan eseritako arraunlarien izenak, ikusita plantilla, favorituen multzoan sartu behar dugu, zalantzari gabe, Santurtzi ere joan zen urtean Gabantxo fitxatu eta maila honean aritu, aurten ere badirudi gaitasuna baduela hor burrukan aritzeko, klasiko bat gero izuntza, lekitxarra, eta besteen artetik, Ibon, zer esan beharko dugu, beti gora datozen horien artetik, lehen urtean adibidez Elantxobe, Donostiarra ere ziklo berri baten atarian eta ez dirudi aurten horren indartsu aritu daitekenik, jende berriarekin, jende gaztearekin, sorpresa agian nondik etor daiteke? Nik uste dut, Mikel, zuk ondo esan bezala favorito nagusia liga irabazteko Zierbena dela, eta Zierbenak ez irabaztea sorpresatzat hartuko nuke neuk. Zuk ondo esan bezala, ikusita ze fitxaketa egin dituen eta ze mutil jende ekarri duen, eta bestetik, kontuan har dezagun, pasaden urtean, San Miguel Ligan, abuztutik aurra ikeragarrizko estropadak egin zituen, eta nik uste du Zierbena... Presiori gabe, eta gaur-gaurko San Miguel Ligan aritzeko moduko taldea dela iruditzen zait. Santurtzi ere, favoritoren tartean ikusi, jarri beharko da, kuadrilla ona dauka, Gabantxoren bigarren urtea, eta aurten ere beste urte batez, zuzendaritzak apustu egin du igotzeko. Argi izuntzarekin, maila hau oso ondo ezagutzen du, eta azkeneko bi estropadak, Amiliaren ontzi berriarekin, ikeragarrizko gorakada egin du. Eta batipat itxasoko estropadetan beti oso trebeak. Eta borrokalariak eta egoskorra, garia baino egoskorragoak dira hauek, eta hauek atzean usteko benetan jo egin behar da. Eta gero, nik uste dute horrezko txandan sartzeko beste hautagaia Getaria dela. Orain arte ikusitakoaren arabera, entrenatzaile berria dute, proiektu berri bat, eta ondo ibili dira. Entrenatzaile berria, baina arraun gizon veterano eta haundia Gorka Etxeberria. Hori da, eta Manuel Bentaz, eta bere konfiantzazko jendeare ekarri du, eta nik uste dut, hortik joan daitezkela gauzak. Elantxoberi jendea joan zaio. Ziklo aldaketa bat. Bai, eta Donostiarrak eta ere bai, arazoak izan dituzte ontzia gozatzeko eta bar, eta gero nik baita Zarautzek ere, mutil jende desente galdu du, eta gero nik uste dut kontuan hartzeko beste ontzi bat, Ondarroa izango dugula, lehen urtean, KE bitik KE batera igo zen, demoraldi txukune egin zuen, hor erdi mailan eta aritu zen, eta nik uste dut, bigarren txandan eta eroso aritu daitekeela. Eta Kantabriarrak ere ikusi egin beharko dugu nola moldatzen diren, arrobiko jende askorekin, goi mailako klubek, San Miguel Ligako klubek, aurrekontu arazo handiak izan dituzte, hortik ere ondorio garbi bat atera behar da maila honetan, ezan beharrik ez dago ze gertatu zitzaion Kamargori, sartu irten bat egin San Miguel Ligatik eta gero hemen, baina Angel Gomez dute prestatzaile, eta Santoñarrek ere aparizio, eta hauek Kantabrian oso izen ona dute, entrenatzaile serioak, lan arrobiarekin eta asko egindakoak, eta nik uste errespetu handia merezi dutela, naiz eta orain diru aldetik eta muga handiekin jardun, ez Ibon? Hori da, Kantabrian duela 15 bat urte dirua sartu aurretik eta orduan iraultzatxo bat izan zen Kantabria garranketan, eta orain aipatu dituzun bi izenabek, bai Gomez eta Aparicio, gizon klasikoak dira, Kantabria garranketa ondo ezagutzen dutenak, eta ezabete baterako orain zerrendak eta aztertzen, Santoñan, 14kotik, 11 titularretik, 14tik 13 propioak eta arrobikoak. Hori da pixka bat, Kantabriako arraunak hartuko duen norabidea urrengo urteetan. Arrobia beti izan dute, ala beharrez orain sustraietara itzuliko dira, ez da, Ibon? Hori da, ala beharrez, sosak eta faltatzen hasi direnean, beste erremediorik ez dute izan. Batzuk fitxaketetin eta fitxaketekin behar bala nahastu egin dira eta neurriz kanpo aritu dira, eta orain errealitateak eta batzuen zorrak eta guzti hori kontutan hartuta horregaitik nolabait aldaketa hau eta sustraietara itzultze prozesua. Hori da, eta baita San Miguel Ligako 3 Kantabriarrak ere, Pedreña eta Castro zer esanik ez, Astillero, zerbait oraindik
mutilen bat edo ez fitxatu da horten, baina haiek ere erabat jetxita daude diru kontutan, eta hori da. Eta beste aipagarria, Mikel, lehen ez dugu aitatu, orain lehenbiziko kalean arituko den Trintxerpe. Aurten, bueno, maila zigotzea lortu zuen, urren urtean. Nola gainera. Bai. Eta Trintxerpe aipatu duzu eta uste dut estatxarekin badutela gora beraren bat, Hortxe lehenengo kalean badirudi ez dagoela, epaimaian ere ohartu dira hortaz, eta gainera kontuan hartu behar dugu, bera izan dela, balizara hurbildu eta eginkizun horretan hasi den lehenengoa. Guk emanaldia hasi eta handik minutu terdira edo, hortxe ziren zintzo, eta orain dirudienez bada arasotxoren bat, eta uretako epaile ere hurbiltzen ari da. Aman Ibañez lankideak behar bada, izango du gainera, haien ordezkariaren keska hor edo informazioa, barne lineatik haiek izango dutelako, eta daturen bat baldin baduzu Amane, eskatu itzala zai. Patroiak bintzat, Unai Olidenek, estatxa utzi du, eta orain badoa. Edo oso laburra, edo nahastu egin da hor, edo zerbait bada. Eta Busturialdeak orain ere. Eta orain gainera epailea deikari da, balizak kokatzeaz arduratzen direnei, keinua egin eta hurbildu daitezela lehenbailen hori zuzentzeko. Azkar zuzentzeko modua baldin bada, saiatuko dira jarraian egiten dena, eta bestela behar bada epaimaitik epaileek beste erabakiren bat hartu beharko dute. Bien bitartean lehen estropada eremuari buruz jardun gara Ibon. Estropada eremua, ikusle veteranoek esango dute, pixka bat mugitua dago, zer gertatzen da, lehen zero kalera denak etortzen ziren hemen portura sartzeko dagoen sarreratxo horren ingurura, eta Ibon Gaztañazpi hori ere azaldu beharko diogu arrautzaleari. Bai jauna, azkeneko urteetan hemen jokatu den estropa eremuarekin alderatuta, gaurkoa, pixka bat, Santurtzi aldera, Barrura aldera eraman dute. Zenbat, kale bat, horrek esan nahi du, iaz eta lehenbiziko eta bigarren kaleko bi ontziek babesa gehiago izaten zutela, orain, pixka ulertzeko Bilbo aldera eraman dute, eta babesa galdu egin du lehenbiziko kale horrek, eta nik uste dut kaleen artean berdintasun gehiago dagoela modu honetan. Eta olatuaren orabideak eta ez dio eragin berdin sartzen baita, eta lehenbiziko kaleak eta gaur bezalako giroarekin, gaur ipar-mendebaldeko haizea dugu, hemen babesa desente izaten zuen lehenbiziko minutu terdian, nik uste dut oraindik ere baduela, baino iaz eta baino gutxiago. 12 kilometro orduko, Amane horretxe guaz, 12 kilometro pasatxo orduko hori abiadura estropadaren atarian, ea gero hirugarren txandari begira eta zer diogun. Aurrera, Amane! Bai, hementxe gara Itxaso Anduezarekin, Trintxerpeko ordezkariarekin. Arratsaldeon, egunon, Itxaso? Egunon. Zer gertatu da estatxarekin? Badirudi estatxarik ez zegoela edo ez zuten aurkitzen, egia esan ez naiz oso ondo enteratu, baina uste dut konpondu dutela. Eta taldeari dagokionez, neguko jaitsieretan oso ondo aritu da Trintxerpe, gero Mutrikun eta Lekeition, hortxe ibili da, zei Trintxerpe ikusiko dugu gaur? Egia esan neguko estropadetan eta denboraldi hasi aurretik ez dago neurtzerik. Normalean, jakin behar da ze talde eramaten duten besteek, zein eramaten dugun guk. Batzutan ondo ibili gara, beste batzutan ez horren ondo. Ez dakit, gaur da lehenengo aldiz neurtuko gera ARC bateko taldeekin eta ea zer gertatzen den. Gu berria gera, maila hontan, ea erditik edo ibiltzen geran behintzat. Bale, suerte. Eskerrik asko. Itxaso Anduezaren hitzak, Pedro Anduezaren alaba, eta berria gara, baina esperientzia handiarekin, bai hemen eta baita ere liga nagusian, Trintxerpek bere ibilbidean hori egina du, eta orain beti gora datoz, David Iglesias prestatzailearen lan handiarekin. Dana prest, estatxak, arraunlariak, patroiak, epaileak ere bai, lehorretik bandera txuria, eta Erne orantxe, hasi da 2013 urteko KAE Liga, lehen multzoko estropada hementxe, eta orainea Brankaz olatuak duen eragin hori nola gainditzen duen
arraunlariek momentuz esango nuke laugarren kaletik Lekitxarra hasiera honetan, lehen minutu erdi honetan hobeto moldatu dela. Behar bada hor suerte izan duelako edo kolpe gutxiago edo, baina garbi ongi. Trintxerpe ere hortxe txukun hasiera honetan eta aurkezpenekin hasiko gara. Trintxerpen esan dugu, David Iglesias prestatzaile, badira hemen lustre handiko arraunlaria, Kepa Arrizabalaga, Arroxas urte askotan aritutakoa, Aitor Artetxe, buelta asko eman da gero hementxe berriro, baina hemen azpimarratu beharko da Ibon, arraun elkarte honek beti gora hartu duen bidea, ezta? Hori da, iaz, K2 mailan aritu ziren, arrobiko jenderarekin eta bar, demoraldi paregabe egin zuten, eta aurten jetxiretan oso ondo ibili dira. Mutrikun eta Lekeition arazoak izan dituzte, patroi aldatu dute, mutilgaztea sartu dute gaur, Unai Oliden, eta ea zer ematen duen. Eta Trintxerpen nobedade handia, Mikel, Treineirua. Pasaden urtera arte, Kaikuko Bizkaitarra berria, Milibiaren ontzi berria. Jose Luis Kortak bat saldu behartzela eta, hau salduko zutela, bat daño gehiago ustekabean, baina Kaiko aipatuta batzo bedeinkatu zuten, Traineru berria eta, Benito San Martini omenaldiare bai, eta, gero hitz egingo dugu guzti hortaz. Trintxerpe hasieran indartsu, Lekitxarra ere hortxe, eta Zarautze 5 segunduko atzerapenarekin eta Busturialdea Elantxobe 6 segundoko tartearekin behar bada gaur diferentziak izango ditugu estropada eremu honetan. Bigarren kaletik Zarautz, hirugarrenetik Elantxobe. Zarautzen ziklo berri bat, gero hitz egingo dugu hortaz, orain Elantxoberen datuak dituzue pantailetan, eta Elantxoben ere aldaketa garrantzitsuak bai, hortxe jarraitzen dute Arrobiko lan ona egiten, prestatzaile Aitorre Altzibar, patroilanetan Barturen, eta nolabait herriko bihotza hor da, baina herri hauetan beste era batera egiten da lana, alden moduan, ezta? Hori da, Mikel, eta horten baja garrantzitsuak izan dituzte, Kaikura, Santurtzira, Zierbena, 3 mutil joan zaizkio, Elantxoberi, eta ipagarria Fernando Zugazti, urtetan entrenatzaile aritu dena, tozetan dugula. Gazteak bai, baina baita veteranoak ere, horra arraunean. Lekitxarrari buruzko datuak ere bai pantailan. Lekeitiokoi buruz, Arrobiko lana, beti azpimarratzeko modukoa, Aboitiz prestatzaile, Iñaki Goikoetxea xagua, patroilanetan hemen zorionez kateak ez du etenik. Batzuk joan, beste batzuk etorri, denak arraun elkartearekin herri osoak bezala lotura benetan zuzena dutenak. Eta Trintxerpe, txukun, Lekitxarra ere 2 segundora, atzerago Zarautz, Zazpira, Busturialdea bederatzira, Zarautz ere aipatu gabe utzi dugu, aurkezpenean bizkor joan garelako, baina Zarautzen argi dago ziklo aldaketa nabarmen bat ere badagoela, entrenatzaile aldaketa, zuzendaritza aldaketa, urteak aldatzen dira, eta moldatu beharra dago ziklo berri horretara. Iñaki Mendizabal orain arraunlari eta prestatzaile Zarauzkoen batan, Ibon. Hori da, ia zego intxauzpe aritu zen entrenatzaile lanean, horten San Pedron dabilen gizona, eta Zarauztarren inguruan esan, 10 baja izan dituztela, alta ipagarri moduan San Pedrotik Ander Larrauri etorri zaie, gaur kontrankean dabilen mutila, eta beste gauza bat ere aitatu nahi nuke, trainerua. Hauek dira, seguru asko, kuestaren traineruak indabiltza, eta gaur-gaurkoz, Kosta Kantabria osoan ez dire izango, moto honetako traineruarekin lehiatzen diren kuadrile asko. 13 kilometroko abiadura du haizeak, olatuei buruzko datua hor duzue, hemen estropada eremuan ez daude ez, 2 metroko olatuak, itxaso zabalean bai, kanpokaldean kokatutako boietan, baina estropada eremuan leunago oraingoz. Trintxerpe eta Lekitxarra estropada kontrolpean dutenak, eta nola aldatu den Trintxerpe. Lehen testoiek beti esaten da, adibidez gogoan dute Mutrikun hauek egindako estropada eta irudia ez zain txukuna. Orain benetan hasi direnean, orain gauzak ezberdina dira, Ibon. Momentuz, 5 minutu hauetan ikusten ari gara, jetxiretan eta ikusi dugun, treneriletan eta ikusi dugun Trintxerpe. David Iglesias egin hitz egin dugu, estropadatarian, eta garbi izan dugu. Patroi berriarekin aritu direla, 2 estropada betan, eta ontziak gobernatu ezinik
aritu dela, eta gaur patroi aldatu dutela, eta momentuz behintzat, emaitza ona ematen ari zai. Trintxerpe eta Lekitxarra hortxe buruan. Erne, Ea buelta. ea maniobra nola egiten dute. Balekoa Trintxerpek, Nahiko txukun Bai, biek. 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 Trintxerpe eta Lekitxarra, 5 eta 24 bientzat. Eta atzetik beste bikotea. Zarautze bigarren kaletik. Zabalxiago, ez ote dira Busturialdea Lantxobekoak hobeto moldatu hor? bai, niretzako bai, Mikel. Eta aipatu gaur utzi dugu, Zarautzen patroi, Gaizka Garmendia, Mikel. Hori. Beste urte betez, Patroi eta diretibo Hori da. lanak egiten, eta behar den bezala, eta aita bera ere Aita bera. emakumen traineruaren prestatzaile. Hori da, eta Gaizkak esan didanez, arreba ere laguntzen ere hazimen da emakumeen treneruan, eta Famili guztia hortxe. familie guztia hauek ere, arra, Odolean dara. odolean daramate, hauek ere. Eta ia orain poparian, Ea orain, beste estropada bat izan daiteke, hau ezberdina. Halako egunetan badakigu, kanporaka estropadarik ez da galdu behar, barrurak irabazteko. 34 segundos, 16, 10. Lekitxarra, estropadaren buruan orain. Trintxerperi segundutxo bat, Busturialdea Lantxoberi 12, Zarautze gehiago sufritzen orain 15-era. Eta Trintxerpe, bizi arraunean, Mikel? Bai, Hogeita haizearen hemeretzi norabidean, pala erdian. pixka bat orain aldatu gabe, baina abiadura bai, 10, aurten saiatuko gara, luze bakoitzean datu hori zehatzago zuei ematen. 40 palatik jetxi gabe, estropa oso ondoaz, Entrenatzaileen apustu hori izango da, arraunean motxoxeago egin, eta minutuan kontrario baino 3 palada gehiago gotzen baditu, hori alderako. Mikel, Aurrera mane. bai, hementxe gara Jose Maria Peña, Busturialdea Elantxobeko ordezkariarekin, egunon? Bai, egunon. Bueno, iaz denboraldi itzela sinatu zen aurten baja asko izan duzue, zelako jarraipena emango diozue proiektuari? Bueno, zuk esan zu moduen 6 lagunen falta gabiltzez aurten, jente barriz etor da, bueno, ondino momentuz, ez du egin bide moduen entrenamientuk eta ondino gauz uren faltaz, da grupu osotuten, bai, bueno, ja, gitxik-gitxike baguz aurrera. Bueno, nio bigarren luzean gauz, ziaboga Zarautze baino beto egin duzue, oin momentuz 13 segunduko aldea duzue, zelan ikusten duzu? Bueno, 13 segundo bigarren luzerako, asko da, horreko dago esan, Trintxerpe dagoela, ioizkori da bai Lekitxarrak, da bueno, da gu hor gauzela. Bai, bueno, argin duko ari ez, da oraindik gora pura-purke bauz gorantzen. Bale, eskerrik asko eta zorteon. Bai, zegoen. Peña jaunaren azalpenak eta Lekitxarrari da zuloa egiten, bi ontzitako abantaila bai, Trintxerpe 6 segundu galduta orain metro gutxitan gainera izan da aldaketa hau Ibon. Minutu terdian eta seinale ezin hobea hori izaten da. Kanporaka segundo batean joan dira eta buelta eman eta begira orain ere Lekitxarra nola doan eta nik hemen bi nobedade ere aipatuko nituzke, Mikel. Traineru berria dauka, izuntzak, honek ere Amilibiaren traineru berria erosi du eta gero beste harrigarria egin zait arraunen kolorea. Sekula ikusi gabe eta laranja kolorez margotu dituzte. Eta baita traineruaren barrukaldea ere. Ontzia ere barrukaldetik. Ontzia ere, bai. Eta Aboitizekin hitz egiteko aukera izan dugu. Eta esan dugu ontzi berriarekin txoratzen daudela. Eta ez ziabogetan bakarrik azkarro delako esan digunez. Ikaragarrizko luze erdia egin dute, begira ezazu, Ibon. Bai. Parean irten dira handik eta 12-13 segundu. Busturialdea 20, Zarautz 27, eta sufritzen orain luze honetan Trintxerpekoak, Ibon. Hori da. 59 pala hartu dizkiot oraintxe, olatuan izuntzari eta ikusten dena da, presari gabe doazela arraunean. Bizi bai, baina presari gabe. Trintxerpe, askoz ere presa gehiagorekin ikusten zen. Eta honek egoak emango dizki, izuntzakoei. Esperientzia hondiko patroia ere bai, oso trebea, goikoetxea. Hori ez da gaur goizekoa. Ez. Begira, orain zuluan eutzi egin behar dio, eta orain, olatu gainean izuntza. Hortxe hartu dute. Baita ere, Trintxerpe orain, Trintxerpe ere, bai. Trintxerpe ere, txukun olatu hau aprobetxatuz.
Olatu luzea gaina trentxerpek ez du utzi, Ez, txukun, da beste bat ere badu orain. Handa bien bitartean laugarren balizan, lan erdiak egin ditu jadanik Lekitxarrak. 10:24. Intzuntza Arraun Elkarteko entzat. Lekitxarren atzetik oraintxe bigarren tokian Trintxerpe, 13 segundura. Balekoa. 10:27. Lana egiten orain, maniobra egiten Busturialdea Elantxobe. 24 segunduko atzerapenarekin 10:48 eta orain Zarautz. Zarautzen denbora 10:55 lan erditan, minutu erdiko atzerapenarekin urrutitxo dira zarauztarrak. Eta barruan antzemango da hori, aldaketa asko denboraldi honetan, eta ziklo berri baten hasieran lehen estropadaren atarian izaten den tentsio hori, urduritasun hori, eta urrutitxo ote gaude, eta keska hori barruan, tostetan. Nik uste dut, aurre denboraldian nola joan den ikusita, ez dela sorpresa handi egia Zarautz hor ikustea, eta beraiek ere esan dute, aurten helburua, mutilak zailtzea eta mailari eustea dela. Dudari gabe. Eta, bide horretan mutilak zailtzeko eta egun hona dute gaur. Eta orain, buelta eman, eta hirugarren luzean beste estropada bat azten. Itxasoaren eta Izearen aurka arraunean luzetxeago ere bai. Leheno Brankaz Trintxerpek lehen luzea oso ona egin du. Oso ona egin du. Eutzi egin dio, bai. Orain ere, momentuz, luzea hasi besterik ez da egin, baina eusten ari dira. Lekitxarrak Trintxerperi segundu bat gehiago sartu dio. Lan erditan, bigarren ziabogan 13 ziren, orain 14-15. Lehenbiziko kaleak eta zerbait ona baldin baduen, Mikel, da Aruntzakoan, batez ere minutu terdi, 2 minutuan, babesa gehiago daukala. Eta alde horretatik, lehenbiziko eta bigarren kalekoak ere behar bada, onura atera dezakete. Mikel. Bai, Koldo Gartziarekin gara, Zarautzeko ordezkariarekin, egunon. Egunon. Aldaketak izan dituzue taldean, presidente aldaketak, eraginik izango aldu horrek? Ez, aldaketak honeako izan diala uste deu, eta ondo ingenuen aldaketa guztia, eta nik uste horrek piskatin dartu dugula, eta jendiare oso guztua, arrauleak eguain guztu daude aldaketa guztiakin, eta behaiek ulertu du ezeba izan aldaketa hori, eta nik uste ez duela horrek ezer baldintzatuko. Gaurko estropadan alde handia ateratzen ari dira, zeri? Ez dakigu guztu batea dira aurrelaia behaiek motibatuta zeuden, goguak intzeuden jali gazteko, eta ez genuen espero igual bain atzea hastia. Baina, eukiko behaiek arrazoien bat, ez dakik guztua ez nahiko arraunian gaur zerbait pasako zitzaioen, baina ez da berez espero genuen gauza bat, eta ikusiko da berrateatzea denean behaiek esateuen, da ze pasa zaioen, Bale, eskerrik asko. Zuri. Zarauztarrak orain eusten ari dira Busturialdearekin duten burruka hortan. 7 segundu bizkorrago lan erditan Busturialdea Elantxobe, eta orain 8koa da diferentzia. Lekitxarrari da estropada handi egiten Ibon Trintxerpe nolabait hirugarren luze honetako lehen metrotan haien parean ibili da nolabait kronoak markatzen zuen diferentzia etzen horren handia, baina lan erditan 13, orain 18, Brankaz ere orain hirugarren luzean Lekitiokoak hobeto ari dira. Hori da, eta itxura ere treniruak bikaina ematen du, 37 paladan, eta presa sentsazio hori getzuen ematen, badakite aurre denboraldian Mutrikun eta Lekeition bi estropada oso hon egin dituztela. Haizeak ere nik uste dut, berotzera atera direnetik begiz bintzat gora egin duela, eta hauek badakite, banderarako lehia horretan, erlojupekoan ari direla eta jotzen ari dira orain. 10 kilometroko abiadura markatzen du hor anemometroak, baina pentsatzen dute azken minutu honetan aldaketaren bat agian izango zela. Laizter saiatuko dira gure lankideak datu horiek egokitzen, saiatuko gara informazio hori ahalik eta freskoen mantentzen, eta azken neurketa lan erditan horixe da 10koa. Badakizue gero, estropada eremuaren punta batetik bestera aldatzen dela, eta haize kolpea dagoenean, jakina hori azkar aldatzen dela. 18 segunduko errentarekin Lekitxarrak aurretik, 18 segundura Busturialdea Elantxobe, Zarautz 45-era,
eta diferentzia handiak ari dira markatzen, eta hemen niretzat behintzat aipagarria Trintxerperen lana, ikusirik denboraldi aurrea, eta bar, duda bai, ez, igo berriak eta non kokatuko dira, hauek badirudi nolabait ezateko bigarren txandan lasai xamar aritzeko maila ematen ari direla gaur behintzat. Hala dirudi, Mikel, eta kanporaka itxura hona eman dute, eta nik uste dut mailari usteko eta bintzat problemerik ez dutela izango, eta hemen ikusten dena da GPS-aren irudi honetan, lehenbiziko luzean ere nik uste dut haizeak pixka bat Trintxerpe bota egin duela bigarren kale aldera, eta hirugarrengoan ere bai. Eta horren bestez, orain balizaren bila joaterakoan, metro gehiago egingo ditu. Eta horretan, Iñaki Goikoetxea izuntzakoak, hori bai, hori xuxen ikusten zen, eta hauek bien bitartean tarte irikitzen ari dira. 20 segundu, eta diferentzia polita da, eta errespetoa sortzeko modukoa. Batipat, bigarren eta hirugarren txandan arituko diren Arraun Elkarteetako entrenatzaileen buruan izango da hori. Bai. Haize gehiago baldin badugu eta baldintzak aldatzen badira, eta orain Lekitxarrek denbora ona markatu, erne, ezta? Bai, eta hemen ikusten ari dena da, Lekitxarrak bere txanda ondo nagusitasunez, ondroso ari direla irabazten. Eta hori izaten da askotan erreferentziarik onena. Eta haizeak egin duena, normala den bezala ipar mendebaldeko haizearekin eta gora egin du, eta bat baino gehiago... 10 kilometro orain, neurtu berria. Bat baino gehiago kezkatzen hasia izango da. Trintxerpe 19 segundura, 16 eta 42 Trintxerpekoen denbora, haiek egin dute azken ziaboga hori, hor dira kanpoko balizetan orain Busturialdea Elantxobekoak eta gorriaren bila Zarauztarrak bigarren kale horretatik. 40 segunduko atzerapena Elantxobekoek. Eta Zarautzek denbora gehitxo galdu du, Miguel. 41. Orain Elantxoberik koska egiteko ere, denbora gehitxo nik uste dut galdu du. Urruti dira, bai. Orain ikusgai dago, Iñaki Goikoetxeak zer erabaki hartzen duen. Aurretik da, laugarren kaletik nahi duen norabidea hartzeko aukera. Libre, nahi duena egiteko, bai. Estropada eremu honetan, normalena izan hori da, pixka bat, barrurakoan estriborrera jotzea. Normalena, baino, nik uste dut bere kaleari eusten ari dela. 21 segundu, Lekitxarrak Trintxerperi, Busturialdeak 8 segunduko errenta badu Zarautzen aurretik. Eta, azken ziabogan 10ekoa izan du. Une batez Zarauztarrak hurbildu dira, baina hor dago 11 segunduko tartea. Orain zazpira jetxi da. Gaurko giroarekin eta, 10 segundu denbora da, baina errekuperagarria izaten da. Gaur, popareko giroa baitago. Lekitxarrak Trintxerperi orain 23, eta Busturialdea Elantxobe eta Zarautzen artean 3. posturako beste 8 segundu Bizkaitarren alde. Mikel. Bai, amane. Bai, Juan Luis Plazarekin gara, Lekitxarrako ordezkariarekin. Egunon. Bueno, denboraldia aurre itzela sinatu duzu. Nian ondo etxen gauzela, eta ni pentsatzen dut geure biharra, ero geure lana etxen badu ondo, politxo gelditzuko barila orokorrin be bai. Favoritotzat zaituztete, ez dakite presio horreri zelan egingo diozuen aurre? Favorituk amena gero ikusiko, daoz talde asko, nik esango neuke 7-8 talde daozela hor aukeran dizakin, eta favoritotzat emotia guri, ez dakinik, asko esati da, momentu honetan. Momentu zorionak estropada oso egiten zaguzieta. Bai, mil esker, Gero arte. Juan Luis Plazaren hitzak, estropada bikaina, ia minutu erdiko errentarekin Lekitxarra, estropada eremuaren erdikaldera etorri dira, orain behar bada bigarren kaletik Ibon, baina hauek lehen balitzaren bila datoz poliki, ia denak. Hala dirudi, estropada eremu honetan ohiko maniobra egiten ari da Iñaki Goikoetxea, eta nik uste dut nahi duen egiteko moduan dela. Patroiek alakoetan, poparian eta nahi izaten dute ontziari, berak eskatzen duen norabidean joaten utzi. Nahiz eta metro gehiago egin, azkar baldin badu ontzia, askatasun hori eduki. Eta hori badu, eta bai, hau dagoeneko bigarren kalean badago, eta aurrea, lehenbiziko kalera, enfilatua zuzendua dauka. Bai, eta lehenbiziko kalera erabat sartu da baita ere Zarautz,
Busturialdea Elantxobe bigarrengoaren bila edo, baina hainbeste horrenbeste behartu gabe behar bada. Eta zarauztarrek alderantziz erabaki hori hartu dute, Garmendia patroiak, esan du Banoa lehenengora eta 0-ti bukatzeko asmoarekin gainera. Eta alde horretatik, bere buruan mugatuta trintxerpe du, lehenbiziko kaletik, ezin estriborrerago joan, eta bere kaltetan izango da hori. Garbi, estropada handia egiten Lekitxarrak, estropada eremua zeharkatzen, orain minutu erdiko errenta trintxerperi, 50 segundu Busturialdea, Elantxoberi, minutu bat Zarautzi. Eta txukun arraunean, arraunean oso txukun ikusten ditut, ia 39 paladan, eta presa sentsazio hori eman gabe. Oantxe, azken estropada bikaina, hasi eta buka, lehen luzean trintxerpe eusteko gai izan da, baina hortik aurrera Lekeitiokoek maxutasunez egin dute gaurko lana hemen. Petronor banderaren 30. edizioa dago jokoan, eta Erne Lekitxarren demora ederra da, eta orain olatu aprobetxatuz hortxe garbi trintxerpe amaitu dute 33 segundu gehiago. 21 eta 46, hori izan da trintxerpekoen denbora. Lehen kalera etorrita baita ere, Busturialdea, Elantxobe. Ez dute arazorik izan, 3. postu hori babesteko, orantxe amaitu dute, 22-0-6, Busturialdea, Elantxobek, 53 segundoko atzerapenarekin, eta hemen da Zarauztarren enbata, orantxe amaitu dute Zarauztarrek, 22 minutu eta 21 segundo, minutu bat eta 8 segunduko atzerapenarekin. Tarteak handia, kontutan hartzeko modukoak, eta erreferentzia 21 minutu 13 segundo, hor dago lehen erreferentzia, bien bitartean iruditan Zarauzko Arraun Elkarteko gizonak lehertuta esfortzuaren ostean. Hemen da zelkapena, Lekitxarrak 21-13, trintxerpeko 23 segundo gehiago, Busturialdea Elantxobek 53 segundo gehiago, eta Zarautzek minutu bat eta 8 segunduko atzerapena izan du helmugan. Tartetxo bat iragarkientzat, eta berehala hemen Zierbenako uretatik Petronor banderari dagokion bigarren txanda. Gaur, banakako txapelketaren finala zuzenean. Aimar Olaizola, Martínez de Irujo. Urteko gaurik laburrena. Urteko egunik luzenaren bezperan. San Joan gaua Eibarren. Udan ondo sartzeko festa eta zalaparta. Zuzenean gaur gauean ETV baten. Mundu guztiak bere amets txikia du. Eta gurea zure ilusioak handi egitea da. Amets handiak, prezio txikiak. Eroski bidaiak, ametsetan egizuetan. Azkena Rock Festival 2013, badator rock and roll jaialdirik sonatuena, ekainaren 28 eta 29an Gasteizen. The Black Crowes, The Smashing Pumpkins, The Gaslight Anthem, Rocket from the Crypt, Covid Mule, M-Clan eta beste asko. Bonuaren prezioa 65 euro gehi gastuak. Mina da, goraino iritsi ezina. Reflexek handitu atxikiagotu eta mina harintzen du. Helmuga hasiera besterik ez da. Reflex, sentitzen den eragina. Irakurri nola erabilizen da gai hau eta galdetu botikan. Apustuan, apustulariak eta apustulariak egongo ituk eta... gizatasuna eta baste batzutan berrez nola edo ala apustua irabaztea. Eta ordu nola eta ala apustua irabazte horretan jokuzikin bagazioak eta hori enian onartzen. Xabier Euskitze Iñaki Peruren handiaren bizitzan murgildu da. Romatarrak etorri zienean, eremu honi, baskoiak, berrez frontoietan, Basque Country. Bisitaria saioan, asteazken gauean ETV baten. Hortze leia harria eta eu.
Gaur, Lailaren xarma hotza, Txikon Extreme. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, zierbenan gara gaurko honetan, K-Ligaren estreineko estropada demoraldi honetan, eta Petronor banderaren 30. edizioa dugu jokoan. Hor dira zaleak hemen estropada bertatik bertara jarraitzen, eta gogoratu lehen txandan nagusi Lekitxarra izan dela, 21 minutu eta 13 segundo. Denbora hor da, erreferentzia hor da, ondorengo bi txandentzat baldintzak agian ezberdinak izan daitezke, eta kezka pixka bat izango da teknikarien artean. Gogoratu, orain bigaren txanda honetan lehen kaletik Getari arituko dela, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Kamargo eta laugarrenetik Santurtzi. Hor da bien bitartean zailkapena, erreferentzia hemen bandera irabazteko, Lekitxarren markatu dute, 21-15, eta itxasoaren baldintzak ez dira aldatu, baina gure komentarista postutik, eta gu toki ederrean gaude, hemen babesean, baina antzematen da behar bada haizeak indar gehiagoz jotzen duela, azken minutu pare hontan behintzat, nik hori esango nuke Ibon. Baita nik ere, egin duena gora egin du goiz osoan zehar 11 erditatik aurrera, orduan egonda nik uste dut lasaien, eta egin duena nabarmen gora egin du, eta beldur ederra eduko dute hauek. Bueno, ari dira prestatzen, lehen kalean inolako arazorik gabe hortxe dira getariarrak. Bigarren kaletik pronto Donostiarrak, Kamargo ere bai, lau patroiak prest, eta oraintxe bandera txuria, gora, uretako epailaren esku beraz irtera Jaun Andreu. Azken agindua eta bai, abiatu dira. Azira beraz bigarren txanda, eta aziratik nola moldatzen diren. Santurtzik izan du lehenengo olatuan, eta hor zertxo bait galtzeko arriskua izan da, baina jadanik Getaria eta Santurtzi segundutxo bateko errentarekin, 20. segundua bete da, Kamargo kestu hasiera honegia, GPS-a markatzen diguna da Kantabriarrek 2 segundu galdu dituztela hasiera horretan, eta hor da gure katamaranak ematen duen erreferentzi garbia ere, hasieratik Getaria, Santurtzi, Donostiarra txukun, eta pitin bat motelago, Kantabriarrak Kamargoko berdeak. Aurkezpenen garaia orain, Getariarrak esperantza traineruan eta aldaketa nagusia, orain Gorka Etxeberria dela prestatzaile, hazen nolako erronka polita berarentzat ere, goi mailako arraunlaria, bai olimpiarreran, bai tostan, hori jokin dena irabazitako gizona, eta izugarrizko erronka berarentzat. Ibon? Haundia, guztoz hartu, eta aurre denboraldian eta Getariak estropada honak egin, eta aurrera pausua nabarmena izan da, eta ipa dezagun besteak beste, Manuel Bentaz, iaz arte hori onariutako beste arraunlari haundia, ekarri duela, eta baita zierbenatik etxera itzuli den, Egoitz Mateo, kontran estrigorran dijoan agau. Kuadrilla oso polita, eta esan beharrik ez dago arrobiko lanari dagokionez, Getariak azken urte hauetan egindako lana, bai emakumeen mailan, bai gizonezkoen mailan, aurten badakizu emakumeen mailan Getaria Tolosa ez dugula izango, Getariako ordezkariak Orioko traineruan izango dira, eta Tolosa aldekoak Zarauzkoan, Zarautzek lehen aldiz izango duelako uretan, lehen aipatu dugun bezala emakumeen trainerua. Eta Getariarrak oso txukun hasiera honetan, 5 segundu Santurtzi eta Donostiarrari, Kamargo 9 segundura, hor bada tartea. Eta noski aurkezpenekin jarraitu behar dugu, hemen datuak Kamargori buruz, Kamargon esan daiteke izugarrizko aldaketa etorri zela bere garaian, goren mailatik K-Ligara erori zirenean, baina Angel Gomez fitxatu zuten prestatzaile bezala eta beretan serioa, hitz asko ez, baina lanean bai zintzoa, eta berak gainera ikaragarrizko esperientzia
Pedreñarekin, Alberto Losada ere badute, hau Astilleron da ibilitako gizona, eta, bueno, gazteekin batera, hortxe lanean. Getaria ongi, Getaria Donostiarari 7, Santurtziri 8, eta nik espero nuen mailatik behera, hasiera honetan behintzat, Gabantxoren gizonak, Ibon. Bai, lehenbiziko luze honetan, 3 minutu pasatxo, eta 8 segundu galtzea, nahi asko txeruditzen zait. Behar bada lehenbiziko kalea, lehenbiziko minutu hauetan eta hobea izan daiteke, baina denbora askotxo galduta, eta ez da seinale hona hori, 3 minutu terdi orain, lanean hasi direnetik, eta 7 segundu galduta, desente da hori, desente. Ea gero poparean, zer egiten duten. Oso jende hona dago hor barruan, hor Istriborren Luis Mibillar, Elortza, Pascual ere bai, Kaikutik fitxatutakoa. Hori da, Adrián Gómez ere ekarri dute. Bai, jende polita, interesgarria, Lado, Romaña, gero beste bandan, Gabantxo bera, arraunlari... Bai, dena irabazitakoa eta patroia Iker Agirre Sarobe posten gara, Ibon berriz ere Iker hemen ikusita, zu gehiago gainera, izan zen duten harremanagaitik, ez? Bai, noski duela bi denboraldi Plentziako estropadan, orduan ere zuzenean ikusi genuen nola aldaka, nola atera zuen zeharo, urtebeteia geldik egonda, eta berriro itzuli da bere biziozoko klubera, Iker Agirre Sarobe, eta Iker tipo aparte izateaz gain, nik uste dut patroia ere oso ona dela Iker. Eta oso maitea, Arrauneko jende guztiak, klub guztietakoak maite dute. Bueno, konparaketa ere badugu, GPS bidez txanden artean, eta Getaria, Trintxerpe eta Lekitxarra baino 6-7 segundo bizkorrago doa, Beste datu osagarri bat. Eta Donostiarra, luze honetan, Arraun aldatzen, aurrekalaria. Bai. Horretik joan da, haizeak ipar-mendebaldetik jotzen duelako, eta orain Ziaboga aurretik egin dute maniobra, gero buelta ematen eta aldela lehenbiziko olatua hartzeko. Bueno, azken 1 metrotan hor dira, eta aipatzen hasi naiz Donostiarraren luze hau benetan aipagarria, txalogarria, ongi ari dira. Oso ona, kontutan hartuz, ziklo berri baten hasieran direla, ezta? Hori da, Santurtziri heltzen, eta Donostiarraren inguruan bi pintzela da, Mikel, babek ere arrobiko jendearekin eta bar, eta jende garrantzitsua ere galdu dutela. Alain Osanbela, Andonegi edo Loren Jauregi izate baterako. 5:28, Getaria. Orain, bigarren tokirako, Donostiarra 9, Santurtzi 10, eta haizeak hortxe, 14 kilometro oraintxe neurtu berria, pixka bat gora. Egin duena gora. Lako giroarekin eta joera hori izaten da, altxatzen duenean, ordu betean edo gora egiten du. Kamargok 5 eta 52, Zarautzek baino 5 segundu gehiago, eta Trintxerpe eta Lekitxarra, nolabait ezateko lehen luze horren zerrendan, berehala ikusiko ditugu, Getariaren atzetik. Getaria, eta hor ikusten ari gara, arrauna, nola aldatu duen eta nola prestatu duen Getariako aurrekoak, maniobra aurretik, Ziaboga aurretik. Eta Ziabogaren ostean orain, Getariak Santurtzi eta Donostiarrari 13-14 segundo, Kamargori 26. Hemen denak erne, batzuk gora begira, beste batzuk bera begira, hemen beti daude, erronka ezberdinak. Ikusiko dugu orain Santurtzi poparian nola moldatzen den, barruan duen esperientzi eta maila hori uretan azaltzen den edo ez. Patrontza ere bai, baino, 7 minutu eskaz betetzera doazenean, ligan ondo ibili nahi duen talde bat entzat, 14 segundu galtzea ez dakit, gehitxo hori ditzen zain. Eta Donostiarrak hortxe, usten orain, Santurtzi eta Donostiren artean, hor da behin-behineko zenkapena, aipa dezagun orain Xabier Zabala dela, Donostiarren prestatzailea, Jose Ramon Mendizabali erreleboa hartuta, lehen esan dugu, aldaketak izan direla, patroilanetan hiri arte, eta, poliki-poliki, Laister Traineru berriarekin. Hori da, orain ekainaren bukaeran jaso behar omen dute, Traineru berria. Alberto Goitiarekin gara, Donostiarrako presidentearekin, egunon. Egunon. Bueno, habéis tenido un invierno bastante duro, con muchas bajas. ¿Cuál va a ser el objetivo de este año? Bueno, efectivamente, el invierno ha sido duro, pero como son todos los inviernos, ha habido muchas bajas en el equipo, pero
Hay que contar que el año pasado teníamos una plantilla muy importante con casi 40 remeros, entonces, bueno, hemos completado una plantilla este año importante de gente joven, todo gente nuestra, donostiarras, y bueno, afrontamos la temporada con ilusión y con ganas de ir creando otra vez un equipo para en un par de años poder estar en donde creemos que debemos estar. De momento se ve la ilusión, habéis hecho un primer largo bastante bueno. ¿Qué tal, cómo prevés la estropada? Bueno, vamos a ver qué es lo que pasa, todavía queda bastante regata, hay que esperar un poquito, pero sí que la salida ha sido muy buena, el equipo iba bastante compacto, esperemos que sigan así y que, bueno, que hagan, lo importante es que remen lo que ellos saben remar, que es bastante. Vale, eskerrik asko eta sorteon. Eskerrik asko zuri. Goitia jaunaren azalpenak, eta bin bitartean Getaria lanean, eta Getaria momentuz denborarik onenak markatzen Lekitxarrarekin konparaketa eginda, lehen txandako garaileekin konparaketa eginda 4 segundu, argi ikusi dugu, brankaz joan, Getaria hobeto joan dela, orain argi dago, bigarren luzean, hirugarrengoan ere nik uste du Lekitxarrek estropada hona egin dutela, baina batipat poparian maila eman dutela. Eta batez ere bigarren luzean, hor bi hiru olatu ikeragarri hartu dituzte eta koska galanta zabaldu dute, eta momentu honetan, 3 segundutako aldea Getaria eta Lekitxarraren inguruan. Santurtzi errekuperatzen ari da, eta beste datu bat, Santurtzi eta Donostiarra trintxe parean. Ziaboga garaian Zarautz 4 segundu bizkorrago, baina orain Kamargo ematen du poparian hobetoxeago moldatu dela. Eta Santurtzi errekuperatzen, Ibon? Hori da, hemen kontua da gaurko giroarekin eta olatu bati kontrario baino 2-3 palada gehiago joezkero, hori 3-4 segunduko aldea izaten da. Eta orain Getariak du olatu, Orain Getariak olatu. 5 segunduko tartea Getaria eta Santurtziren artean, beste olatutxo bat ere bai orain Getariarrek, nik uste hau hobeto aprobetxatuko dutela. Ea Ziabogan. 7 segundutan dira hiru traineruak, Getaria, Santurtzi eta Donostia. Kamargo atzean 29-ra. Handa Getaria. Eta Donostia ari da estropada egiten, Mikel? Polita, maila ematen. Bai, horixe. Oliarren parean ez, baino gertu. Lekitxarrak 10 eta 24 markatu du, Getariak orain 10 eta 27. Honek argi adirazten, orain lanak Donostiarrek, Zabal eta aurrekalariak, zenbat segundu joan diren hor. Arazoren bat izan du? Bai. Izan du arazoren bat. Zenbat segundu joan diren hor. Penagarria lan erditan gertatutakoa. Lehen estropada erdia oso txukun egin bai dute. 10 eta 36ko denbora hori hartutakoa da, baina benetan galdutako segundu zorta askoz ez ere haundiagoa. Kamargo 10 eta 55 markatu du, Zarautzen denbora lan erditan, eta Erne eraba rekuperatu da eta Santurtzi. Getaria eta Santurtziren artean orain 3 segundu, eta estropada goiti bera aldatu da, eta itzea orain jetxe eginda, 10 kilometroko abiadura. Nik uste dut Getariak orain jo behar duela, behar bada lehenbiziko kanporanzko luzean 2 minutuan edo babes gehiago eduki dezake, eta orain jo beharra daukala duzu. Santurtzi animatuko baita, Era bat. 13-14 segundu atzetik ibili da, eta orain, 3 segundutara dago, eta horrelako botikari ez dago, horrek asko auspotuko ditu ezkerraldekoak. Horari gara ikusten, lan erditako zelkapena, Getariak traineru bateko errenta du, Santurtziren aurretik, Donostiarra orain 13 segundura, 12 erdi bat segundu galdu ditu, Donostiako traineruak hor Ziaboga irteera hortan. Eta injustu gu Julio Artetzerekin gara, Santurtziko ordezkariarekin, egunon? Egunon, bai. Bueno, bigarren luzean denbora asko rekuperatu duzue? Bai, tradizionalki igual lehenengo estropadetan ez gabiltzondo, kostatzen zaigu astea, baina, badirudi, estropadan sartzen ari direla, eta, a ber zer gertatzen den. Hainbeste urteren ondoren, hainbeste saiakeraren ondoren, aurten izango alda igoera? Bueno, a ber, 3 urte hauetan hor playoffetan egon gara birritan, eta, zehatuko gara hor egoten ere, aurten ere, baina, oso zaila da, zen denboraldi
lehiakorra izango da, inoiz baino zabalagoa, eta bueno, a ber nola egiten dugun. Bueno, ikusiko dugu, zorte hon. Bale, mi esker, bai. Lau segundo orain Getariak Santurtziri, Donostiarrak 14, Kamargo 34, eta Lekitxarra erreferentzia honenaren jabe. Lekitxarra une honetan bitxandetako denbora kontutan hartuta, Getaria baino 5 segundu bizkorrago eta Santurtzi baino 10 segundu bizkorrago. Nik uste dut kanpo nazka, orain Getaria Santurtziri berriro ere, zarte irekitzen edo usten behintzat ari zaiola. Arraunkera aldetik ere Getariarena luzeago, uretan ibilbide rekorrido gehiago egiten duen arraunketa mota da, eta horrelako arraunketa mota batez ere kanporan joateko izaten da hobea. Eta Getariarren treniruaren inguruan izan, Mikel, oso modelo berezia dela. Izan ere, Juan Luis Amilibiak modelo zaharretik berrira egindako ibilbide horretan treniru hau egin zuen, eta treniru honi aurrean ez, atzeko koaztan eman zion arrufadura, eta hone dauka, atzea janda dauka, baina aurrea ez. Oso berezia da treniru. Iaz arte, Getaria Tolosako emakumeek ibiltzen zuten modeloa. Hor dira 3. luzean, Getariarrak txanda kontrolpean dute, baina lehen luzean izandako errenta handi hori galdu egin dute, eta ikusi egin beharko da batipat gero bueltan 4. luzean zer gertatzen den. Haitzeak pixka bat bera egin du, hori kontutan hartzeko datua da, eta gero ez ahaztu 3. txandan lehen kaletik Ondarroa izango dela, 2. Oriobe, 3. Zierbena, 4. Santoña, eta etxeko trainerua Zierbena dela favorito garbia, 3. txanda hori irabazteko. Nik uste dut orain Santurtzik Getariarekiko abantailean nabarmen bat duela. Buelta ematen dutenean, Iker Agirrezarobek nahi duen tokira joateko modua izan dugu. Baita Getariak ere, baina gaurko giroak eskatzen du estriborrera, 0 kalera etortzea eskatzen du gaurko latua. Eta lehenengotik bide gutxi dute Getariak. Esperantza mugatuta dago. Esperantza mugatuta dago. Santurtzi errekuperatu eginda, asko gainera. Lehenbiziko luzea egin dute, kaskara amorratu da. Kaskara. Donostiarra eusten berriro, lan erditako zailkapenean Donostiarra Trintxerperen denboratan, segundu bat bizkorrago, eta orain Trintxerpe eta Donostiarraren artean, errenta 4 segundu Trintxerperen aldeko alitzateke txanda gurutzatuta. 38 paladan, Getaria. Eta Santurtzi poliki segunduak jaten, errekuperatzen ari da. Eta 2. luzean gertatu duena, 2 ontzitako mutilek kuadrile buruan izango dute, baina jokatu egin behar da, Getariak Legetion Poparian estropa hona egin zuen, eta gustora dabiltza Poparian, Getaria Santurtzi, hemen da lehia. 20 segundora Donostiarrak, Kamargo 44, Kamargo eta Zarautzen artean segundutxo bat bizkorrago behar bada Kamargo, baina hortxe dira. Eta orain ere, behira, maniobra bera egin du. Lehen bezala. Aurrekalariak. Luzea bukatzerako estriborrera pasa, zertarako horrela ziagoa ematen dutenean, aldatzen ibili beharrik ez ibiltzeko. 30 metro, hortxe dira, gainean. Ea bueltak. Santurtzi Getaria, Santurtzi bera hasi da, Getariare hor duzue, eta ekipa ez den Getariarren hobesiagoa izan, Ni baiet uste dut. 16 eta 28 Santurtzi eta Getaria biak parean. Nik uste dut Getaria lehentxago atera dela, Mikel? Eta 16 eta 23koa markatu du Lekitxarrak, beraz lehen txandako irabazleak azken ziabogan 5 segunduko errenta. Donostiarrak 21 segundora. Kanporak hain bestean, eta nik uste dut Donostiarrari 2. ziagoan gertatu zaiola, palkak eragutzi dio aurrekalariari ziagoa ematea. Trintxerpek 16:42 markatu du, Donostiarrak 16 eta 50. Eta handira Kamargokoak. Zabal, hauek ere. 50 segundoko atzerapenarekin, Zarautzek 17 eta 14 markatu du, eta Kamargok 17 eta 19, luze honetako azken metrotan. Eta zer den trainerua? Hemengo karga untzi erraldoi hauen parean, zer den gure trainerutxoa, Ibon? Ez da bat ere. Horre ikusten duguna da, Garbizamarrik uste du soterak
Aurreko koazta lehenago sartu dela, baina bai, horrik ikusi. Zabaldu eginda, Bai. Zotera zabaldu eginda. Hala ere, Santurtzi, traineru bateko errentarekin dator orain. 3 segunduan. Santurtzi Getariari 3, Donostiarari 26 eta Kamargori 54. Atzetik aurrerako estropada egiten ari dira Santurtziarrak Abantxoren gizona. Bai, eta badakite bigarren luzean asmatu egin dutela, oparean ontzia ondo torri zaiela, eta horrek indarra handia emango die. Haizea berriro gora, 14 kilometro orduko, baina orain haizearen ufadatxoak hauen lagungarri izango dira, ez kaltetarako. Hori da, eta ikusten dena da Santurtzi eta Getaria, 4-3 segundoan da biltzala, Orain, olatu bakoitzari, zenek palada gehiago gotzen dizkion, harek eramango du. Eta txanda hauen datuak garrantzitsuak, baina Lekitxarrekin konparaketa ere bai, Lekitxarren denbora konparaketa hortan onena, Santurtzi 5, Getaria 8. Josean Olanorekin gara, Getariako ordezkariarekin, egunon? Egunon. Bueno, errenta polita izan duzue hasieran, baina hemen azken luzean Santurtzi da aurretik. Bai, ematen du atzetik aurrea induela estropa, guk hasi fuerte ingea. Eta bueno, pixkate uste joan, bentsat aldan denbora gutxi atatzei duten. Eta denboraldiari begira, proiektu berria, entrenatzaile berria, zein da Getariaren helburua? Bueno, Getariaren helburua, aurrezan barren ibiltzea, ali bentsat tanda honorren sartzea, gure helburua, eta gero hortik aurrea, ikusiko dugu, ez? Bueno, sorte hon. Vale, eskerrik asko, bai. Orezko txanda, Getariarrak garbitz egiten. Zein da helburua? Aldala orezko txandan sartzea, zer gaitik ez? Bai, eta ikusi eta aurre denboraldian zer gertatu dut, nik uste dut, ez diotela horri uko egin behar. Etortzen ari dena Santurtzi da, Santurtzirentzat izango da txanda, duda izpirik gabe, Getariak erabateko aldaketa espadu, baina lehen esan duzuna, Getaria lehen kaletik zerora etor daiteke, baina estropada ere muan nahi bezala mugitzeko aukera Agirre Sarobek du, Santurtziarren patroiak. Ikusten dena da erritmo aldetik eta, Santurtzi Getaria baino, pare bat palada, lasaiago datorrela. Errekuperatu da Getaria, traineru bat jandio, 3 segundura, baina olaturen bat. Hori da. Olaturen bat. Baina, 3-4 segundo badakigu itxasuan zer dan, Gaurko giroarekin eta Utsaren urrengoa. Lekitxarra lehen txandako garailea, denborarik onenak markatuz, baina Santurtzi poliki haiekin duen erreferentziare hobetzen ari da. Hauxe da momentua Iker Agirre Sarobe patroiarentzat eta bere mutilentzat. 39 palada terdian. Oraintxe Zotera. Getaria 6 segundora berriro, Donostiarra 29, Kamargo minututik gora galduta, minutu bat eta 3 segundo. Eta begira, orain baborrera jodu, Ikerrek. Orain baborrera jodu. Luzea ziren pixka bat estriborrera, eta orain berriz baborrera. Ikuste 3. kaletik hortxe bukatuko duela, Hau ari da, ontziak eskatzen diona egiten ari da. Olatu batean baborrea eskatzen bari dio. Getariare hor dator, fin alduen guztia ematen. 6 segundora, 6 segundora, Lekitxarra eta Santurtziren artean segundu bat besterik ez. Lekitxarrek 21 eta 13. Eta olatuan, Hori izan da denbora, olatu honek emango dio behar bada, denborarik onena Santurtziri. Hortxe amaitu dute, 21 eta 13 baitare guk hartutakoa, eunenekoek erabakiko dute lehen postua Santurtzi eta Lekitxarren artean. Getaria ere heldu da, 7 segundu gehiago Getariak, eta behin-behineko zelkapenean 21, 13, 75 Lekitxarrak eta Santurtzik 21, 13, 83, 18 eunen Lekitxarren alde, lehen txandako garaileen alde. Orantxe, Donostiarrak, 21 eta 48, Trintxerpek baino, segundutxo bat gehiago, segundu bat pasatxo. Baina txukun, nik uste dut estropada txukun egin dutela Donostiarrak. Bigarren ziagoan izan duten arazoa kontuan hartuta, arazoa edo utxegita kontuan hartuta, gainditu dute gaurko testa. Eta sufritzen abek, eta Briarrak. Eta hemen dator Kamargo. Kamargoren helburua azken postua saiestea, Zarautzen erreferentziak zainduta, Zarautzek 22 eta 21eko kronoa markatu du, eta ez du hobetuko hori Kamargok. Orantxe amaitu du Kamargok, minutu bat eta 11 galduta, Kamargo 22 eta 25. Beraz, behin-behineko zelkapena, Lekitxarren alde. Orain epaileek errepasatuko dituzte haien kronoak eta eunenekoekin aldaketaren bat etor daiteke.
Txanda honetan denborarik onena Santurtzik markatu du, gero Getaria, jarraian Donostiarrak izan dira, eta Kamargo azken tokian. Eta zailkapena hau litzateke Lekitzarrak 21-13, gero Santurtzi, 18 besterik ez bien artean, jarraian Getaria, Trintxerpe, Donostiarra, Busturialdea, Lantxobe, Zarautz eta Kamargo. Orain beste iragarki sorta bat eta berehala hirugarren eta azken txandan hor izango dira lanean Ondarroa, Oriobe, Zierbena eta Santoña. Gogoratu, Zierbenako uretan Petronor banderaren 30. edizioa dugula jokoan. Gaur, udan ondo sartzeko festa eta zalaparta, zuzenean, San Joan gaua Eibarren. Eskuz banakako txapelketaren finala ETB-n. Aimar Olaizola, Martínez de Irujo. Txapela jokoan, Bilbotik zuzenean gaur arratsaldean ETB baten. Mundu guztiak bere amets txikia du. Eta gurea zure ilusioak handi egitea da. Amets handiak, prezio txikiak. Eroski bidaiak, ametsetan egizuegan. Ahaztu oinetako gogorguneak. Dr. Xolen gogorgunetarako kremak azido salizilikoa dauka kentze laguntzeko. Eta gogorgune agerikoenetarako Dr. Xolen 2 batean sistema. Likidoak azala leuntzen du eta limak bapatean kendu. Probatu Dr. Xolen gogorgunetarako gama. Elik onena nahi du etxekoentzat. Badaki arraina ona dela. Egunean 5 jan behar direla. Eta Kaiku Benekol ezin hobea dela. Txikia eta oso kontzentratua baita. Egunean bat hartuta ez dio hutsik egiten, eta Elirentzat hori gauza jakina da. Kaiku Benekol, kolesterola murrizten aditua. Azpimarra gehiago, astera goaz. Arte honetan, azpimarra gehiago berezia. Asteazken honetan... Nola eta ala apustu irabazte horretan joku zikin bagaziok eta hori enian onartzen. Iñaki Perurena, bisitaria saioan. Vamos cogiendo estas, por favor. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Bizkaitik ari gara gaurko honetan K-Ligaren estreineko estropada zuzenean eskaintzen. Aurreko asteburuan Katalunian Bartzelonan eman zitzaion hasiera San Miguel ligari eta asteburu honetan bigarren mailako ligaren txanda dugu eta aurrengo asteburutik aurrera hemen dendenak lanean eta asteburu beroak izango dira bete-beteak. Euskal Telebistaz asteburuero 2 estropadere izango dituzue. Gogoratu ostiral arratsaldean Bilboko Ibaitzabalen ere izan genuela aukera Bizkaia eta Gipuzkoaren arteko desafia zuei eskaintzeko eta Gipuzkoarrek lortu zuten garaipena, gauza asko hobetzeko eta zuzentzeko, baina ideia hor dago eta ondorengo urtetan horrek ere baduen jarraipena. Orain lehen jardunaldia dugu hemen albiste K-Ligan eta demorarik onena Lekitzarrena da, 21-15 Lekeitiokoek lehen txanda irabazteko erabilituten denbora, Santurtzik irabazi du bigarren txanda eta Lekitzarrek baino 18 gehiago behar izan dituzte. Erne beraz, euneneko dantzak zer den, 21 minutu lanean jardun ibon, eta 18 hori bai dela, zer esango dugu. Utzaren urrena, baina Santurtzik nik uste dut ez duela hor galdu estropada, lehenbiziko luzean. Lehen luzea, irregular egin du. Arrazoia duzu, segundu sorta ikaragarria. Begira, 5:24 Lekitzarrek egindakoa, eta 5:18 Santurtzik, hori lehen ziabogan, 4 segundu baina errekuperatuz joan dira, hasieratik motel xamar ikusi dugu gaur Santurtziko kuadrilla. Hori da, behar bada joateko, hango kaleak esan nahi dut, 3. eta 4. txartxoagoak izango dira, eta etortzeko hobeagoak. Baina alare iruditu zait, lehenbiziko 6-7 minutuen kiragarri galdutu dela, Santurtzik 13-14 segundu atzetik ere ibili da.
Bueno, ontziak hementxe ditugu prest eta une batetik bestera izango dira lanari ekiteko moduan eta zuzenketatxo batzuk balizan, haizearen eraginez edo. Uste du trapu hori askatu egin dela. Askatu egin da. Bueno, erresagoa da, hori zuzentzea urazpiko lanak egitea baino, Ibon. Ez nuen baina ikusi, orofino epailea lan hauetan. Orofino fina da, behar denerako. Ikusi eta egin. Eta gure klasiko bat, Mikel? Gure arraunketan, zenbat urte ote dara matza honek, epaile lanetan. Errespetua handia zartzen duen epaile horietarikoa, bai horixe. Eta Gonzalo Soto, Bai, Gonzalo Soto aldamenean, laguntzaile. Gonzalo Soto. Ara, ederra tosta, birien artean, bakoitza berean. Haze parea. Arraunari historikoa, Kaiku handian. Orain Kaiku gainera goi-goian ikusten dugu, baina Kaiku basamortutik gora poliki-poliki ekartzeko horrek egin zuen lana. Gero, Jose Luis Korta heldu zen, gainera oso laguna dira, Bai. Eta Gonzalo Sotok hor emakumeen traineruarekin, behar denarekin, eta Gonzalo Soto haundi bada. Eta arraunean ere bai, Korta etorri zen lehenbiziko urtean mutilak eta falta orduan, eta propioak eta ez propioak, eta 40 gehiago urterekin, arraunean gogoan dut espalda nola goten zen. Bueno, zuzendu beharrekoa, eta hor dira 4 traineruak, bueno, oraindik 3. kalean, nahiko lana badu, estatxaren bila, karpinterok, zierbenako patroiak, hor ematen du korapilatuta edo, buiarekin hor pixka trabatuta izango dela. Kezka izango dute zierbenar, Mikel? Ikusita Lekitxarren eta Santurtzinen lana. Bueno, etxean bandera irabaztea, ezan berrik ez dago zein garrantzitsua den, baina argi dago, hasi aurretik egin dugun pronostiko horretan jarri ditugun izenak hor daudela. Lekitxarra, Santurtzi, Getaria eta falta dena Zierbena da. Baina, noski besteek egin dute lana, eta Zierbenak orain ekingo dio lanari, eta etxean gainea, zalen aurrean, eta bueno, hor beste tentsio bat bada, ez? Gainetikan goiti zatoz, San Miguel Ligatik bera, fitxaketa onak eginda. Taldea indartuta, nik uste dut oraindik ere. Erantzunkizun bat badago hor. Zierbenak ez irabaztea, ez usteko, ez haunditzat, baina ez usteko tzat, hartu beharko gendukela. Bueno, pronto dira Zierbenakoak, Ondarrutarrak ere bai, Oriobe ere bai, orain ziatu pixka bat Zierbenakoek eta estatxarik gabe azkenean. Estatxarik gabe, dirudienez, ekingo diote lanari. Gaurko giroa eta ez da oso egoki estatxarik gabe botatzeko, olatuak asko botatzeko. Berriro badoa, borondatea behintzat ez dio, inork ukatuko. Zierbenako patroiari. Karpintero. Bai. Lehorrean utzi du gaur, Arbona. Zente, bai, Arbona. Eta laugarren kaletik Santoña, Virgen del Puerto ontziarekin. Ea ba. Hartu du, estatxa, Bai. Karpintero, Zierbena prest, zintzo. Larrinagak ere bai, hartu eta hortxe dira Antiguako amakoak, ondarrutarrak hauek ere pronto. Eta ia ondarru, Horezko txandan ez dut ikusten egia esan, baina bigarren txanda horretan buru izan daiteke eta. 3 traineru prest dira, Ondarroa, Oriobe eta Zierbena, eta Santoña. Orain, estatxa hartuta. Hori agindua orain, bitin bat aurreratzeko. Patroi gaztea, Oriotarrek, Josu Arruti, patrontzan. Hortxe dira, Ibon? Bai, horrentxe. Bandera txuria epain maiti. Eba, bizkor, lanean hasten diren, bai jauna! Ongi. Uretako epaileare hasi dira. Eta leia bizian hemen 4 traineruak eta Zierbenak branka badu jadanik aurretik, Nabarmen. Zer den nagusitasuna, Hamo ospala gotzerako, pare bat ozta aurretia. Zierbena estropadaren buruan. Haizea behera, 10 kilometroko abiadura neurtu dute lankide. Begira ondarrutarrak, palkak, pestainak, eta ontzia zeharo babestuta dara mate ondarrutarrak.
Hemen dira Ondarrutarrak Antiguako ama traineruan, Lete prestatzaile, Larrinaga patroi lanetan. Eta Senegaldarra falta zaigula, Ibon? Halaxe da, Renetiarek azkeneko 3 urtean hor aritutako mutila, Estriborrean, eta Jon Letek esan digunez, lana aurkitu hemen du behintzat, eta horrek galarazi dio, aurten denboraldia egitea. Eta gero aipa dezagun, Ondarrutarrek blokea mantendu egiten dutela, baino Zumaiatik Jon Badiola eta Xabier Urrizti Ondarrutarrak hauek ere errekuperatu dituzte. Hemen hori jo, Agirre prestatzaile eta Arruti gaztea patroi lanetan, betiko odol berria. Hori da, eta hor espaldan ikusten dugun mutil hori, Aitz Ortiz dugu, garai batean ziklokrosean eta, txukun aritu zena, duela 2 urte arraunean hasi zen, eta begira betreneruan nola ari. Eta hau, jende gaztea hemen, arraunean. Zierbena orain Getariaren denbora markatzen ari da. Zierbenak badu erreferentzi sorta galanta, bai lehen txandakoak, bai bigarren txandakoak, Patxi Frances prestatzaile eta kuadrilla dotorea, sendoa, Benito San Martin hanketik, Kaikuko galaktikoa, atzo omenaldia jasota gainera. Iaz kontxa irabazia. Hori da, Imanol Mujika, Jaime Ríos, hor fitxaketa handiak dira, hor da gero Ababorren fragela, Sorin Silbiu, Kastrotik etorrita, kuadrilla maila duen kuadrilla. Esango nuke, ez da dila inorra zerretu, baina joan zen urteko kuadrillak ez zuela San Miguel Ligan, aurtengoak KE Ligan duen maila. Ni bat nador, zurekin. Kuadrillaz eta izenez, aurtengoan niri behintzat gehiago gustatzen zait, eta bloke aldetik eta beste guztia dute urte bete gehiago, taldea landuagoa dago, eta aurtengo goliarra dago. Bajak ere izan dituzte, Egoitz Mateos, Marke Elortza, Florin eta Valentin Alaiku ere Romean ere bai. Nik uste du gainera kuadrilla arindu egin duela, Patxi Frantzesen. Eta hemen Santoñan Carlos Aparicio prestatzaile, Kantabrian beste maixu bat, eta Juan Carlos Iglesias patroi lanetan, eta hemen Gora Arrobia, hori da oiua ez, Ibon? Hori da, transmisioaren hasieran izan duguna, ez dakit oraindik sekule ikusi dudan nola kontzirik, 13 arraunlari eta patroietatik, 14tik 13 arrobikoak eta noski propioak, eta hori da pixka bat, krisi hotxa hauekin eta Kantabriako arraunak eta arraunak oroar hartuko duen bidea. Aizea pixka bat bajuxiago, hori orain kalterako ez, lanean ari direnentzat, eta Zierbenak Getariaren denbora markatzen, Lekitxarrak hor une hortan 5 segundu gehiago behar izan ditu, baina esan dugu lehen luzea ez dela izan Lekitxarren luzerik aipagarriena. Ez da, gutxia horik ere, Getaria Lekitxarrari 6 segundu atera dizkio lehenbiziko luzean, Getaria lehenbiziko luzean eta ondo aritu da, eta nik uste dut Zierbena, orain 3. kaletik joateko ondo doala. Eta bere kalean, laurak xuxen, beren kalean doaz, 4 patroiak, eta gaurko giroarekin hori ez da txantxa, asko botatzen baitu, haizeak Estriborra aldera, eta funtseskoa da, bide galtzerik ez egitea, eta xuxen joatea. Aizu Ibon, eta Ondarrutarrak ere ondo, Ondarrutarrak 5-6 segunduko atzerapenarekin, baina lehen kale horretatik lan polita egiten, aipagarria. Nik uste dut, Miguel... Trintxerpek ere egin du, lehen kale horretatik batipat brankas. Bai, lehenbiziko luzean. Nik uste dut joateko gaur lehenbiziko kalea hobea dela. Baina Ondarrutarren inguruan esan, pixkanakak goruntz datorren taldea da. Duela 2 urte KE2 ligan zeuden, igo ziren iaz KE1 ligan, bigarren txandan, eroso eutxizioten mailari, eta aurten aurre denboraldian maila txukuna eman dute, eta nik uste dut horrezko txandan ez, baina bigarren txanda horretan buru ibili daitekeela. Eta aipatu behar da gainera Ibon, KE Liga honetan Bizkaiko nolabait kostaldeko herri klasiko hauetan egiten den lana, ez da hor arrobi lan hori, Lekeitio, Busturia bera, Ondarroa, hor ari da Zierbena, jadanik maniobra egiten. 5 eta 28 markatu du Getariak, eta hortik 5 eta 27 Zierbenak. Eunenekoa bakarrik tartean, baina referentziarik onena Zierbenarena da.
Ea orain... Ziaboga zabal zeharo, ondarruk, Ondarrutarrek, Luziona egin dute, baino zabal. Eta... Hainbestean hori jok, baleko buelta. Santoña ere, handa. 12 segundora Santoña, 15era hori jo. Eta Zierbena orain, iadanik erreferentzirik onena markatzen ari da. Getaria baino 2 segundu bizkorrago orain, Ondarroari 9, Lekitxarari 11, Santurtziri 14. Baina, estropadak gora bera handiak izan ditu, aurreko txandetan eta orain ere izango da. Baina, txanda guztiz kontrolpean dut Zierbenak. Ondarrutarrei 11 segundu orain, Ziaboga irteeran, Santoñari 15, hori 17. Diferentzia bada, Zierbena lortutako. Okerrez panago Patxi Frantzesen 5. urtea da, Zierbenan landutako taldea da, 4 urte, frantzesek lan egin du, eta nik uste dut iaz gogoan du esate baterako Portugaleten edo Zarautzen ze estropada egin zituzten, asmatu zutenean oparean oso ondo ibiltzen den taldea da, eta begira, 7 minutu eskasean buelta eman eta minutu erdian dagoeneko estropada buruan jarri da, eta momentu honetan Lekitxarrari 15 segundo. Atzean estropada, Orio eta Santoña, Santoña eta Orio, Ondarroak orain poparian arazotxoren bat bai, eta buruz errepasatzen lehen txanda, eta uste dut hor trintxerperi gertatu zaiola antzeko zerbait. Bigarren luzean bapatean, atzean, eta segundu asko joan direla. Mikel Fernandezekin gara, Ondarroako ordezkariarekin, egunon? Egunon. Bueno, segundak galdu ditu orain Ondarroak? Bai, kanpoa trintxerpeaz eta bateak izu zen, eta buelta mondogu, eta ez da, Ion 15 Zierbenatik, 8 goazen Ziabogan, da, bizka buelta motetzauen. Zein helburu du aurten? Pasan urtin baino ia saltotxo bagexan moten duen, eta guztu ibili, gironak hau gure hartin, eta hor bizka mustura aurreratxua sartzen duen. Aldaketa gitxi egin duzuez, eta orduen jarraitasuna emango diozue proiektuari, ez da? Bai, proiektu gitxiko konsolidaten du lemoten dau, eta gu guztua gabiz, eta ia hone jente veterano batzuk etorri asku launtzeko, eta danok partetiz hau zeipinitxe, guztua lan inez egiteko modu. Bale, sorte honetan animo. Bale, gerota. Ondarrutarrak orain sufritzen ari dira luze honetan, eta Zierbena nagusiera bat, eta atzetik Ondarroa, Santoña eta Orio 4 segundutan 3 traineruak. Hori da, 4 segunduan. Eta epainak erneo. Bai, hortarte gutxi da Ondarro eta Orioren artean. Estropa horretik Jose Luis Agirrerekin ere egon gara, Orioko prestatzailearekin, eta mutilak zailtzea omen da, helburua, nabarmena Orio B batean, bagarra aukera ona dute. Bai, jauna. Begira, 3 segunduan 3 ontzi, eta horiek ikusteko estropada politak, baina jokatzeko txarrak izaten dira, eta zailtzeko onak. Zierbenaren errenta, haunditzen, 6 segundu Getariari, Lekitxarari estropada garai hontan 9, Santurtziri 16. Baina hauek bai Santurtzik eta bai Lekitxarrak atzetik aurrerako egin dute ona. Beraz, erne. 35 paladan dator, Zierbena, eta, zer dezagun, hauek, familiaren ontzi zaharrarekin, ari direla hauek. Ez dute berririk ekarri, eta, hori ekartzen duten erako ere, hori horri izango dute. Zerbait gehiago, alde. Zierbena Getariari 13 segundu, Lekitxarrari ere bai, Ondarroari 18, hau orain ikusita, hauzart batek esango luke bandera Zierbenaren zat. Baina, badespadan, orain lan erditara heldu gabe ezin da hori aipatu. Nik ere jokatu behar nuke, ala jokatuko nuke nabarmen, baina hau itxasoa da, eta hemen gauza asko gertatzen dira. Eta Santurtzik eta Lekitxarrak luze oso onak egin dituzte. Ondarroa bigarren 21, Santoña 27, Orio 28. Handa Zierbena. Azkar prestatu da aurrekalaria, Larruzkain. Ia zanketi zebilen, mutila. Lan erditan, 21, 13, Lekitxarrek bukaeran, eta lan erditan 10 eta 24, orain 9 segundu bizkorrago, eunenekoak kenduta ia 10 bizkorrago, Zierbena 10 eta 14. Zierbenaren denbora, 10 eta 14 lan erditan. Hori da, hori nagusitasuna.
Ondarrutarrak maniobra eginda 21 segundura. 5. tokian kokatu dira Santurtziren atzetik 10:26, Santoñarentzat 10:29 eta Oriorentzat 10:51. Busturialdearen aurretik biak, Santoña behin-behineko sailkapenean 8. tokira, Orio 9. tokira. Bai, eta iruditzen zait bueltan oriotarrek pare bat segundu jandizkiotela, Kantabriarrek. Aitzakiri gabeko estropada egiten ari da Zierbena. Bai. Eta hor gainera esperientzia dago, indarra ere bai, erreferentzien jakitun dira, eta orain gozatu beste lanik ez dut izango. Begira, zein arraunketa totoria daramaten, ondo etzanaz presari gabe gainean, palada ondo bukatuz, eta ritmo aldetik eta ere, zentzuzko gauzak egiten. 34 pala terdian kanporak, luze arraunean. Ondo bukatuz, Erreferentzia orain, Zierbena eta Lekitxarraren artean, hor lan erditan 9, eta orain GPS-a markatzen diguna gure pantailan 11. Eta Getariari hor lan erditan 12, eta pantailan GPS-ean 15. Behin-behineko sailkapenean orain, orden hause litzateke. Zierbena, Lekitxarra, Getaria, Santurtzi, eta gero Ondarrua, Trintxerpe eta Donostiarraren aurretik. Lino Karrerarekin gara, Orioko ordezkariarekin, egunon? Berdin. Bueno, zelan ikusten duzu, igo berriak zarete, zelan ikusi duzu taldea momentuz? Ondo, gazti, bi hiru atzetik handazkau, eta hori berdeu, aurtengo zeba hori da guria, bi hiru atzetik handatzia. Gainera talde oso gaztie dekozue, eta bueno, ona da sasoia hartzen joatea, ezta? Bai, 20 urteko mendia dakau, patroiak 16 urte azka, hori ikarretxa da. Bueno, animo eta zorte hon. Eskerrik asko. Lino Karrera, veteranoaren azalpenak, eta Ondarrutarrak orain berriro brankaz errekuperatu egin dira, eta tartea lortu dute Orio eta Santoñaren aurretik, 2. postuari begira. Banderari begira, Zierbenaren errenta hortxe da, 10 segundo Lekitxarrari, 16 Getariri, 20 Santurtziri, beraz Lekitxarraren denbora da zaindu beharrekoa, eta 10 segundo badira, 3 traineru. Bai. Eta horrezan bezala esperientzia eta handia dago, eta eran dute Zierbenakoek. Eta ikusten ari garena da, Mikel, aipatu dut, pare bat aldiz dagoeneko, baina joateko hemendik hobeto joaten ari direla, lehenbiziko kaletik, eta atortzen handik 4. hobeto. Transmisioaren hasieran esan dugu gaur jargi betea izan da, korronteak ere handiak dira gaurkoan, eta akaso koefizientea 103. Hori da, beste eragiletako bat, korrontea izan daiteke, hemendik ezin dugu antzeman, noski, baina kontuan hartzeko moduko izango. Minutu erdiko errentaia. Eta Orio Santoñari aurre hartzen pixkanaka, Bai. Begira, txanden arteko konparaketa. Zierbenak Lekitxarrari 12, 13 ere igo da, une batez, eta diferentzia bada. Etxean, zaleen aurrean, demoraldiko lehen estropadan, San Migueligatik Kaeligara jetxi eta gero garaipena lortzea Zierbenarentzat ikaragarria litzateke, eta posik izango da, hau ikusita Herrerias jauna, presidentea. Garrantzitsua izaten da, norbait favoritotzat jotzen dutenean eta espektatiba horiek edo petetzen azte. Talde horretatik nik uste dut konfiantza emango diela, eta arraunean ere luze ikusten dira. Begira, palada ondo bukatuz, eta gainean, urrengo paladaren bila joateko, bate presari gabe. Kargauntzia ikusi duzue, ederki beteta, portutik irtetzen eta kanpoko balizen bila baita ere gure traineruak. Kaeliga dau, jaun Andreok. Aurreko asteburuan Bartzelonan San Miguel Liga hasi zen liga nagusia, eta orain hemen 2. mailako liga martxan, eta Galizian, 2. mailako liga, Galiziako liga, han ustailaren 6-7an hasiko da, San Xenxon. Asteburu hortan, San Miguel Liga han izango da, eta dena jarraitu izango dugu. Ibon, bai Galiziarren maila harrigarrian aritu baitira, hauen aurkariak izango direna, gero playoffean. Meira, Jose Manuel Franciscoen agindutara, fitxake eta onak eginda, eta estropada, modalidade txikitan, bai bateletan eta terriletan, Espainiako egurra eman da guztiei, hori da. Beraz, kontutan hartzeko aurkaria, ez baita nahikoa hemen gora begira astea pentsatuz, indartxu nabilka eligan, erne? Galiziatik lehen urtean txapela ere lanerako etorri zen, eta Meira aurten helburu garbiarekin ari da.
urtero, baina nik uste dut aurten bereziki, igo nahi duenak, mendebaldera begiratu behar duela, eta hango liga arreta handiz jarraitu. Meira, eta gogoratu, iaz txapelak irailean zer egin zuen, Eta dabilen jendea zaututa Fran González eta konpainia. Opari gutxi hai. Bai. Oraintxe buelta hartzera. Hemen Lekitxarrak 16 eta 23koa markatu du. Orain Zierbenak argi ibili beharko du, hori horekin. Zezuloa, Ba, ondia. Orain problema izaten da. 16-0-2. Zierbena ateratzen eta hori osartzen. 20 segundu, Eunenekoak enduta Lekitxarrari. Seguruti joan behar duan, Karpinterok. Zierbena! Herriko estropadan nagusi. Estropada ederra egiten ari dira. Harrigarria estropada. Hemen Ondarrutarrak. Minutu erdiko atzerapenarekin, baina atzetik postuak ere finkatu dira, 31 segundu gehiago Ondarrutarrentzat. 16 eta 29 markatu du Getariak, eta Ondarruak 16 eta 34. Eta horiok, Santoñari, gaurre hartu dira hirugarren luze honetan, 43 segundura Orio, Trintxerpe 6-garen 16-42, Orio 16 eta 45-era Donostiarra eta Busturiaren aurretik. Eta Santoña kokatu da orain, 16 eta 56ko denbora markatuta, 9. tokian, hain zuzen, lehen aipatutako bi horien artean, Donostiarra eta Busturiaren artean. Bueno, 20 segunduko errenta azken luzean, bandera etxekoentzat izango da, Ibon. Bai esan daitekela hori garbi. Eran jarri zaio. Aurretik pronostikoak bete zarraunean txukun, eta orain gainera patroiak nahi duen norabidea hartzeko modua. Santoñako ordezkariarekin gara, Iban Plarekin. Buenos días. Hola, buenos días. Bueno, para hacer la primera regata, ¿qué tal has visto al equipo? Bien, lo estoy viendo bastante bien. Me gustaría verle mejor en el cuarto largo con la popa. No hablo de la popa, pero bien, es lo que esperábamos, no estar entre los 2 últimos, 3 últimos. Creo que bien. Y en cuanto a la temporada, ¿cuál es el principal objetivo? El objetivo es ese, no bajar. La permanencia, y si se hacen así las regatas, yo creo que bien, lo podemos lograr. Vale, eskerrik asko. Vale, gracias. Zierbena, gozatzen ari da. Lekitxarrari 24 segundu, Santurtziri 29. Bueno, estropada oso ona egiten ari dira Zierbenakoak. Lehen txampatik gainera, Ibon. Bai. Hasi eta 10. paladarako aurrea hartua zuen, eta arraunean eta bikain ikusten dira. Hau lehen ere esan dugu, ikusten du kuadrillaz eta San Migueliako maila baduela, ontzi honek, eta hasiera bintzat paregabe eman dio. Eta gero aldatzeko aukerak ere baditu, horrezate baterako Arbona bera utzi du, lehorrean, eta frantsesek aurten gozatzeko moduko urtea izan dezake. Zeharraunean ikusten dira. Horiari dira, gozatzen orain. Ondarrutarra txanda honetan 2. 26 segundura, Orio 48ra Orio B, eta Santoña minutu bat eta 3 segundura. Oriorentzat ere hau albiste ona da, maila errekuperatu hor, gora, biek egin baitzuten gora, ontzi nagusia San Migueli gara, eta... Une honetan 6. gainera. Bai. Eta Ondarroak hasieran koskatera die, Orioko gazteei, baina orain ondo bukatzen ari dira. Agirre posik izango da? Bai, eta haue berriz gehiago sufritzen, Ondarrutarrak. Goiti berako estropada bezala diru egiten ari dira. Konparaketan, Zierbenak Lekitxarrari 25. Honek esan nahi du, azken luzean ere tartea zabaldu egin dutela. Ziabogan 20 segundotakoa izan da diferentzia, eta orain 5 gehiago. Hori da. Eta honek, Zierbenak bere kaleari eutsi egin dira. Hauekin inor baino beto ezagutzen dute toki hau. Eta hauen aukera izan da, 3. kaletik, 3. gora joatela. Zierbenak Ondarroari 28, eta aipatzu behar dugu, hori jo, nolabait, 2. kaletik lehenengora etorri dela. Eta momentuz, ez dela, kaltegarria izan erabakio. Ez, txukunari.
Begira diferentziak. Zierbenarentzat Petronor bandera. Zierbenak denborarik onena, 25 segundutan hobetuko du, seguruenik Lekitxarraren kronoa. 3. postua Santurtzirentzat izango da. Ialtzaga, ritmorik altzaga behia. Luze arraunean. Oraintxe, zalen txalo artean helmugan Zierbena, 20, 50, 68. Estropada ederra, haundia egin dute Zierbenakoe. Ondarroa dator, txanda honetan bigarren. 21 orain, urrengo erreferentzia Getaria, 21 eta 21 markatu du Getariak, hori ere ez dute gaindituko. Baina urre dira, Miguel, Bai. ondarrutarrek. Egin dute, bai. Oraintxe amaitu dute ondarrutarrek, eta zailkapenean 5. tokira 21 eta 28. Ondarrutarrentzat. Orain Orio B, amaitu dute Orioko gazteek, eta hauek ere Trintxerperen aurretik 6. tokira Orio B. 21, 51, 0 lau. Zierbenak baino 50 segundu gehiago. Eta antxe, lanak amaitzen Santoña, oraintxe bukatu dute Santoñakoek, Santoña 9. tokira doa, 21 eta 58 Santoñakoen denbora. Hor da beraz, amaitu da leia, amaitu da K-ligako lehen estropada, Petronor bandera etxean, zaleen aurrean, Zierbenak irabazi du eta nagusitasun galantarekin gainera. 20, 50, 68, Zierbenaren denbora hauek ofizialak dituzue. Lekitxarra bigarren, 22 segundura, Santurtzi 3. 23ra, Getaria 30 laugarren. Gero, Ondarroa, Orio B, Trintxerpe eta Donostiarra, 9. Santoña, jarraian Busturialdea Elantxobe, Zarautz eta Camargo. Goitik bera, Ibon, Zierbena nagusi, bagoaz orain protagonistekin aurrera Amane Ibañez. Bai, Jose Luis Herreriasekin gaude, presidentarekin, Zierbenako presidentarekin, zorionak. Carcasco. Bueno, habéis sido claros dominadores de principio a fin. Es una buenísima manera de empezar la temporada. Bueno, sí, hemos dominado la regata perfectamente. Yo creo que ese era nuestro objetivo y creo que hemos cumplido. Y bueno, estoy contento con el resultado que hemos tenido con los chavales. Además, después de haber descendido de la Liga San Miguel, aquí en casa podéis disfrutar de la victoria y bueno, eso os dará moral para seguir adelante, ¿verdad? Sí. Sí, descendimos, entonces lo que intentamos era hacer un bote competitivo que no nos pasaría, pues como ha pasado en otras ocasiones, de que pues desciendes y te quedas en la mitad de la tabla o ibas cada vez. Todo lo que intentamos era hacer un bote competitivo y parece ser que lo hemos conseguido. Bueno, falta mucha liga, acabamos de empezar y veremos a ver lo que pasa, pero bueno, nuestro objetivo sería pues intentar subir arriba. Si se puede, pues bien, y si no se puede, pues ¿qué vamos a hacer? Bueno, pues de momento a disfrutar de la victoria y zorionak. Herrerias jauna, hori da hori poza, gustagarri izaten da ikuste horrelako arduradunak, prestatzaileak, halako urte gogor bat pasa eta gero, ze sufrimendu, nolako keskak, zenbatek kritikak entzun behar baita ere, eta klub hauek ikustea gero berriz ere suspertuta eta indartuta, hori oso adierazle hona da. Hori da, eta hau ere Herrerias jauna, arraunketan eta urte mordoa daraman gizona hemen ezkerraldean klasiko bat. Eta nik uste dut Zierbena gaur, niretzako bintzat uste baino... Kolpe bat eman du bai gainean, ez da? Hemen gaudegu. Treneriletan, aurten aurre egin dio Kaiku eta Urdaibeiri, irabazi eta ez, baina, bueno, gerra pixkat eman dio, eta treneriletan orduan maila oso goran jarri zuen. Gero akaso Mutrikun eta Lekeition pixka bat jetxi zen, eta hortik zalantzak ez dut esango, baina, bueno, maila pixka bat jetxi eta nik uste dut gaur, bueno, egin dutela, ikaragarria eta erakutsi dute, hauei irabazteko arraun asko egin beharko dela.
Bueno, protagonistak gehiago orain Amane Ibainezen eskutik gogoratu, Zierbenak irabazi duela etxean estropada, Lekitxarrak bigarren eta Plaza Jaunarekin dugu gure lankide aurrera Amane. Bai, hemen zegara Juan Luis Plazarekin, bigarren geratu zarie, baina zorionak estropada itzela egin duzuelako. Bai, eskerrik asko. Bueno, zelan lehenengo aurreikuspenak, lehenengo iritziak? Bueno, nitzako baldintzak apurtxu bat oberutzen jabe, eta orduan hirugarren kalia bai apurtxu bat obio izan da laugarrena baino, eta ni pentsaten dut horre baldintzak apurtxu bat emaitzetan eukidabe zer ikusia. Lehen berba egin dugunean esan dutzute favoritotzat zintuztetela, zeuk esan duzu, bueno, oraindik liga asko geratzen dela aurretik, baina momentuz mailari eusten zeuzie. Bai, hortik posi gaoz, ikusitza pentsate gendun moura, gure asmua izan da hor tanda nagusian egotia, ze gero urrengo estropadan aurkari gogorrak eukiko hauze albuan, eta orduan beti daukozu aukera bat estropadon bat etxeko eta bandera batan bat irabasteko baitza. Bueno, gozatu lortutako emaitzarekin eta aurrera. Eskerrik asko. Gero arte. Posi joateko moduan dira Lekitxarrak, Ibon. Bai. Bueno, Santurtziri aurre hartuta, beti jota eta hor beste liga honetan azkeneko urtetan, dagoeneko klasiko bihurtzen ari den beste lehia bat, Lekitxarren eta Santurtziaren artean hor ikeragarrizko gerra psikologikoa dago, eta gaur aurrera pauso, puntutan da ez, puntu bakarreko aldea dute Lekitxarrek Santurtzirekiko, baina aurre hartu diete eta gaur bere hautagaitza aurkeztu dute, playoffetan egoteko. Gero ordezkariak aipatu du, eguraldiak hobetu egin ote duen eta bar, baliteke nik nire iritziz baldintzarik txarrenak, bigarren txandan izan dituzte akaso, eta orain seguru. Zerbait, gehiegi ez da ez exageratu izan, egun goiz osoan zehar egin duenak, baino seguru asko baldintzarik txarrenak, bigarren txanda kontziek eraman dituzte. Protagonista gehiago orain, berehala hartuko dute bandera etxeko arraunlariek, Karpinterok, etxeko patroiak, Vicente Karpinterok hartuko du hori, eta aldez aurretik beste elkarrizketa bat. Bai, Julio Artetzerekin gara, Santurtzeko ordezkariarekin, egunon Barreiro? Bai, egunon, bai. Bueno, zelako balorazioa egiten dut estropadaren inguruan? Bueno, lehenengo eta behin, Zierbena estropada galante egin duela, zorionik beroenak eman behar dizkiegu, eta bueno, bigarrenez, ikusi dugu nola, ez txartu hasi garela, eta bigarren erdialdean, estropadaren bigarren erdialdean, oberantze joan garela, eta azken finean pozik gaude, lehenengo estropada da, normalean edo tradizionalki kostatzen zaigu denboraldian sartzea, eta balorazio onak abuztuaren amaieran egin behar ditugula, ezta? Bai, geratzen den zapore azkenean gazi gozoa da, ezta? Bai, batez ere horregatik, ezta? Ez gara ondo hasi, baina, azken finean, hor egon gara Lekitxarrarekin, bazirudien igual Zierbena gure ondoan ibiliko zela, baina, estropada ederra egin du Zierbenak. Oran lehian jarraitzeko prestatzen jarraituko duzue eta sorte hon. Bai, ikusi dugu, aurten ez da egongo galletorik, ez dago Kaiku, ez dago Orio, ez dago Astillero, ez dago San Juan. Aurten 4-5 gallito gaude eta daukagun udarekin edozen gauza gerta daiteke, ez? Bale, animo. Bale, zoi gara. Agur. Hortxe duzue, portuaren ikuspegia, nola aldatu den herri hau, garai bateko Zierbena eta gaur egungo Zierbena guztiz aldatua, eta hor doa ontzia, garaileak badoaz, eta barruko kai horretan emango diete, zaleen aurrean bandera. Petronor bandera, irabazi du Zierbenak 30. edizioa, eta oraintxe hartuko dute arraunlariek bandera, etxekoak irabazita, pentsatuko zuten kanpokaldean triste xamarra izango litzatekela hori, eta hobe barruan ospatzea, Ibon. Hori da, ez da zer izango, Patxi Frantzez, estropada horretik
egonez, ikusi egin dugu, eta gizona urduri zegoen, pasata zegoen, 1000 urte gerra honetan daraman gizona zer den, oraindik erantzunkizuna. Lehiaketaren atarian, zer den, eta nik uste dut behar duela, eta mainan, eta papera galdu gabe eta bar, baino tentsio puntu hori ez daukanak alperrik negozio honetan ez dauka zereginik. Josu Aboitiz bera ere, estropada aurretik, urduri zegoen, eta esan, konpletu duela gaur, legitxarrak. Eta Santurtziren inguruan berriz, pixka bat Santurtzik gaur pitatik erakutsi du. Lehenbiziko luzean ez du mailarik eman, eta playoffera edo San Miguel Ligara igo nahi duen ontzi bat mailatik urruti egon da, eta gero beste alde, txamponaren beste aldea ere erakutsi du, eta azkeneko luzean eta goi mailako traineru bat azkarrena, Santurtzi izan da azken luzean trainerurik azkarrena. Hori da. Ta alderantziz lehenengoan 7. denbora markatu du. Hori da. Santurtzik azkeneko urteetan eta pixka bat pekatua hori izan du. Azkeneko 4 urteetan irregularra, oso irregularra. Asmatu duenean eta ondo, onenaren pare, gauza handiak egiteko gauza dela ere erakutsi du, baino, zate batero, gaurko lehenbiziko luzearekin, naiz eta joateko kalerik txarren auki, ez dago zereginik. Eta hori ordaindu egin du noski. Bueno, favoritotzat hartu ditugun ontziak hortxe kokatu dira, sailkapen nagusiaren lautokitan, Zierbenak 12 puntu, Lekitxarrak 11, Santurtzik 10 eta Getariak 9. Badirudi haue direla demoraldi honetan K-ligako elkarterik indartsuenak. Baina gero, sailkapenak beste datu bat ere ekarri digu gaurko estropada honetan behintzat. Ondarroa ondo, hori hobe ere ondo, Trintxerpe Igoberria txukun, Donostiarra eraberritua duin baita ere, eta San Miguel Ligan bezalaxe, Kantabriarrak apal, bai Santoña eta bai Camargo. Busturialdea Lantxoben aldaketa asko eta zelkapenean goiti bera, Zarautzen beste horren beste. Hauek beste helburu badute demoraldi honetan, argi dago. Hori da Lantxo esate baterako begira, zer demoraldi egin zuen pasaden urtean. Ia urte oso aurrezko txandan, 2. postuak eta ere bai, eta noraino ere hori den. Eta Zarautzek ere, 11. badakite aurten sufritzeko urtea dutela, eta gaur hasi da gerra, eta aurretik beste pare bat hilabete gogor izango dituzte. Hortxe doaz, etxeko gizonak banderaren bila, hori izango da gaurko emanaldiari erremate emateko irudia, nola ezpa, Petronor bandera klasiko bat 30. edizioan, etxeko traineruak irabazi du eta etxeko patroia hortxe da, Karpintero, ontzi barruan jadanik, posposik bandera astintzeko pronto, agintarien eskutatik hartu eta hor da txalo sorta galantarekin, igaz hainbeste sufritu eta gero eta orain, bandera bat mutil guztientzat Ibon. Hori da, eta pentsatu behar da mutil hauek 9 hilabete luzeetan borroka egin dutela, momentu hau bizitzeko, hause bizitzeko. Eta hortik uler daiteke mutil hauen, ipadetzagun gaur 6 arraunari ez propio, sartu dituela frantzesek, 4 arrobiko eta 4 propio ez arrobik. Guztiek astindu nahi dute bandera. Beharra ere bai. Ez da gutxiagorako. Bandera bat irabazteko asko galdu behar izaten dira, eta irabaztea tokatzen denean, behar den moduan, ospatu behar da. Arraunak ere altxatu beharko dituzte ba? Ez hitzaien hori astuko, Ez. Eta San Martinek irabaztari ez diutzi honek, Hori posa, hori, posten gara. Horten irabazten bukatu, eta beste... Benito San Martin, arrobiko gizona kaikurekin ibili da, goi mailan, eta batzuk erabakitzen dute. Bueno, ja ez nago galaktikoen ontzian eta utzi egingo dut arraunketa eta nire ibilbidea bukatutzat emango dut. Eta honek ez, itzuli eta hor gora, sorionak Zierben arraun elkarteari, estropada ederra egin dute, arraunak gora, eta emanaldi polita izan dugu gaurko honetan, gozatu egin dugu, disfrutatu egin dugu, egia esan gaurko emanaldiarekin. Itzuli da K-liga, itzuli dira hemen asteburuko lehiak olatu artean eta txampa gogorrak eta haizeari aurre egin Ibon, eta hemendik aurrera asteburu ero izango ditugu bi emanaldi, larunbat eta
igandetan, datorren asteburuan larunbatean Laredon, Kaixa Bandera, demoraldi bete-betea datorkigu, Ibon. Bai, eta hasia da, urrengo astebukaratik aurrera, 3 ligak martxan, emakumeena ere bai, eta arraunzalea, txoratzen egoteko moduan da, eta KAE bat ligaren inguruan esan, San Miguel ligan ez bezala, han estropadak astebukarero larun bat eta igandean izaten dira. Uste dut asteburu bakar batean dituztela, KAE bat ligako ontziek 2 estropada astebukaera berean, eta, alde horretatik, entrenatzaileek aukera gehiago dute, San Miguel ligakoen aldean, estropadak prestatzeko eta testak beste modu batean espezifikoagoan nahi bada prestatzeko. Oso ondo, azken balorazio bat eskatuko diogu baita ere, ordezkarien armailan izan dugun lankideari, Amane Ibañez lankideari, aurrera Amane? Bai, Mikel, espero denez, hemen ez da inor geratzen, benetan estropada polita izan da, zierroena gogotik ospatuko du garaipena, eta gaur ikusitakoaren arabera, lehia estua izango dela aurreikusten da, KAE ligan, zuek esan bezala, datorren asteburuan Laredon izango gara, San Miguel ligako bigarren jardunaldian, eta gusto izan ezkero, gurekin bat egiteko gonbita luzatzen die gure ikusentzulei, eta besterik gabe, datorren larun batera arte, eta ongi izan. Ederki Amane, eskerrik asko, Ibon, indarrak hartzera goaz gu ere, eta demoraldi mamitsua dugu. Bai. Gozatu behar dugu. Bai, pila galanta, hemen ikusten da, ez dago hitzeak iarik aurten ere. Ederki eskerrik asko ikusentzule izan zareten guztioi, eta ongi bukatu eguna. Agur!